Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi, Bilbotik, Bilbon gaur Ibaizabaleko uretan erlojupeko estropada. Eta Maria Bera doa ibaian ur gutxi orain eta gutxiago gero gizonezkoen ohorezko txandaren garaian erlojupeko lana emakumeentzat lehenengoz, hirugarren jardunaldia dute Euskotren Ligan, eta gizonezkoen lehiari begira galdera zehatz bat gure adituarentzat, arratsalde on lehenengoz, Ibon Gaztañazpi. Baita zuri ere, Mikel. Erlojupekoa, orain artean Hondarribiak denak irabazi ditu, Sevillan, Astilleron, Orion, laugarrena lortuko al du gaur? Zergatik ez, nik orain jokatu behar banu, normalena hiru irabazi dituenak, laugarrena irabaztea ere ez da harritzekoa izango, eta hondarribiarrek erakutsi dute, kontrarrelojista ona direla, aurreko hiru erlojupekotan, Astilleron bezala Sevillan eta Orion, gidoia errepikatu egin dute, lehenbiziko referentzia aldeko, bigarren luzean tartea zabaldu, eta gero utzi, eta ikusiko dugu, eta sarrerako honetan, nabarmenduko nuke, zuk ondo esan da bezala, ura behera doala eta arratseak aurrera egin ahala, korronteak gutxiago bai, baina ondoa ere gutxiago egingo dutela, eta nire ustez behintzat baldintzak kaskarragoak izango direla, eta bestea beroa, kontutan hartzeko modukoa. Haizea ere ibili da pixka bat, gero bera egingo du, eta bero ikaragarria! Eta gure talde honetan eguraldiari buruz hitz egiteko aditu bat badugu, Sara Gandara lankidea hain zuzen ere. Gainera Sara, Deustu Arraun Elkartean izan da, elkarrizketak egiten da, bero-bero eginda etorri zaigu. Sara, arratsaldeon, eguraldiarekin eta beroarekin gaur, beste aurkari bat izango dute arraunlariek, ezta? Bai, eta zuri ere, Mikel eta Ibon eta ikus-entzuleak, bai, egia esan, Deustuko Arraun Elkarte inguru horretan gerturatu gara, estropadan zehar emititzen ditugun elkarrizketak egiteko, eta batzuek eta bestek bat egin dute, Gaurko beroa izugarria da, ikaragarria, eta Sevillan izandako, temperaturaren antzekoa dela ere nabarmendu nahi izan dute. Edonola ere, beroa bai ala ez, gaur hemen egia dena da estropada jokatu behar dutela arraun elkarte guzti guztiek. Neskak dagoeneko uretan daudela beroketa ariketak egiten, berehala ekingo diote lanari. Eta beste txapelketa batzuk aipatzearren, esan behar da KE bat ligako estropada jokatu dela gaur Orion ordu batetan, Ondarroak irabazi duela, Ondarrok segitzen duela lider sailkapen nagusian, eta une honetan Errenterian KE bat ligako estropada ere jokoan dela, geroxeago emango dugu bertan gertatuko den, emaitzen berri eta guk, bitartean hementxe ordezkarien harmaila honetan segituko dugu, itzalean hori bai, eta estropadari behar bezala begiratzen, Mikel. Ondo, ondo, itzalean, bixiua jan, eta hori joan bezala gaur, Bai. Arrantza ona egin dute ondarrutarrek, han Bai, berriro. festan dira, bai, lekitxarrek ere ondo, bigarren postua egin da, eta Getaria ere hor sailkapenaren, KE bat ligako sailkapenan bigarren lekuan pixka bat asentatzen da. Bada, interesgunerik bada, arraun munduan, azken aldi honetan. Hemen sailkapena, Euskotren Ligak, lehen asteburuan, jokoan izandako bi banderak San Juanek irabazi zituen, San Juanek beraz, 8 puntu, Hibaikak 6, Oriok 4 eta Kabok 2. Eta gogoratu, azken, bi edizioak San Juanek irabazitakoak direla, aurrez beste bi zumaiak, ea datorren urtean zumaiarrak hemen ikusten ditugun, lanerako. Eta itsasgora, hirurak eta 9 minututan izan da, eta lehen aipatu dugu, beheruz doa, eta 9:18 minututan, izango da itsasbehera, eta horrek, Ibaizabaleko ur hauetan ere, eragin zuzena izango du, batipat, gizonezkoen, lehia aurrera doan neurrian, Ibon. Hori da, bai jauna, orain ikusten da, orain, Euskotren Ligako traineroak hasi aurretik, urak nabarmen tiratzen duela, baina haizeak beste aldera, horrek esan nahi du, baldintzak gogorrak izango dituztela. Bestetik lehen beroa aipatu dugu, eta horrek halako egunetan, arraunlariak ez galbantzeko eta horrek ere eragina ikaragarria dauka, Ondo hidratatu behar da, beroketak motxagoak ere egiten dira, pixka bat, ez dakit, tentsioa galtzeko ere, arrisku gehiago izaten da, eta hori kudeatzen halako egunetan jakin behar izaten da. Ea ba, lehenengoz, sailkapeneko azkenengo abiatuko da Cabo, gero minutuko tartean erlojupeko lan honetan, Orio, Hibaika eta San Juan liderra. Erne, berehala irtengo dira eta galiziarrak. Bai! Bandera gorria bera, eta hasi dira. Ibon, gaur badakit ze arraun elkartek ez duten, ze patroi ez duten estatxa bizkor, bizkor utziko. Zuk ere bai, ez da? Bai. Portugaletek ez, eta bestea Cabo izan zen, eta orain konturatu naiz Caboko patroiak nola nabarmen jaitsi duenean, bandera ondo jaitsita egon, nola askatu duen. Pasa den astean erakutsi zuten epaileek, zorrotz dabiltzala, eta hori patroiek badakite eta gaur neurriak hartuko dituzte. Hemen dira lanean galiziarrak, Beni Silva prestatzaile eta Natalia Tubio patroi lanetan gaurko honetan, Andea Collazok ere egin ditu estropada batzuk patroi bezala, eta hauentzat helburua hemen sartzea zen, eta hemen dira, eta poliki poliki goruntz joan dira. Esan dugu, Galizian, bertako beste bi aurkariak baino 50 segundo minutu bat bizkorrago ari direla, bada datu bat. Pentsa, ia erlojupekoan aritu izan dira, ea euskaldunen aurka nola moldatzen diren. Erne Horrillo. Erdi erditik. Badoa. Zabaletak prestatutako emakumeak, zilar koloreko branka ontzia erabiliz. Hor dira. Begira, oraindik gutxi etzaten, eh? Eta orain beste hiru paladan hasiko dira gehiago zen. 50 palan, eh? Horillodarrak. Oraintxe luzatzen. Agirre patroi lanetan eta lehen agindu horiek ematen. Eta hor dira ba, horillotarrak, kolore horia dugu, gure grafikintza taldekoek prestatutakoa, baina ontzia ikusten duzue, zilar kolorekoa, Lasa ingenieriaren tailerrean egindakoa. Pasa den astean gaur 8 erlojupeko ona egin zuten, igandean gehiago sufritu zuten oriotarrek Donostian itsasoan. Eta irteera puntuan, Hibaika. Erne. Hor da, Balaren ontzia. Hor doaz Iker Cortesek prestatutako arraunlariak. Begira patroia, makurtuta, horrek esan nahi du, orain korrontea bai, bera alde izango dutela, baina haizea kontra, eta hauexek izaten dira baldintzarik gogorrenak arraunerako, eh? Korrontearen 90 kilometro haizeak, Bai, hori da. ipar-mendebaldetik. Korrontea alde, arrauna pasatzea asko kontatzen da, eta haizea kontra. Uno delante del Cabo Llorio, equipo, eh! Hor goaz! Hor datuak, Naroa Galdos, txandakatuz Aiala Uribe Larrearekin, gaur Naroa kokatu du Cortés prestatzaileak. Rompe final! Hor da Madalen ontzia. Eta beti gora datorren arraun elkartea, zalantzarik gabe Hibaika emakumeen lehia. Denboraldi hasieran, hor, bueno, bandera batzuk irabazi zituen, baina San Juan darrek azkeneko asteburua oso fuerte egin dute, ea gaur, Hibaikak zer erakusten duen, eta San Juanek errepikatzen duen. Hemen dira ba, San Juan darra. Liderrak dira, bi bandera jokatu eta biak irabazi. Hor da San Juandarren ontzia, hor dira batelerak, ea ba. Lehenbiziko palatan hauek oriotarrak eta hibaikakoak baino gehiago etzaten dira, eh? Oriotarrak eta hibaikarrak trenera pixka martxan jarri orduan hasten dira luzatzen hauek hasiera hasieratik. Kinder Paredes gaur patroi lanetan. Eta nolabait, moral handiarekin San Juandarrak presiorik gabe denboraldi hasiera honetan txapeldunak izanik postuaren jabe zirelako Euskotren Ligan aritzeko, beste guztiek txartela irabazi egin behar, ezin hutsik egin, ez Orion da ez da Donostiko Eusko Label banderan ere, eta horrek badu bere eragina. Eta irudietan, Galiziarrak, Kaboko emakumeak. Eta Kaboko emakumeak aipatuta, entrenatzailearen hitzak, Beni Silvaren hitzak. Sí, eso esperamos. Vamos a ver, este es un proyecto que debemos darle continuidad. El equipo es muy joven, entonces hemos dado un paso importantísimo, pero ahora, bueno, los escalones son mucho más altos, es difícil. A mí lo que me preocupa realmente es que la gente no se desanime, porque va a ser difícil escalar posiciones. 10 segundos Orio el otro día haciendo una buena regata, pues es un tiempo muy importante. Pero bueno, ya te digo, lo que nos interesa es continuidad, que las chicas aprendan, que cojan experiencia, que se vayan curtiendo en el remo y nada más, que sigan y que sigan trabajando. Esperientziaren ikuspegia. Hotz hitz egin du. Estropada ona egin zutela nahiz eta atzean geratu, eta lanerako. Bueno, hor duzue, Deustuko Unibertsitatea, Guggenheim paretik pasa eta hortxe, maniobra gogoratu emakumeentzat, bi luze ziaboga bat, guztira itsas mila bat eterdi, 2778 metro, eta lan erdiak eginak hor Galiziarentzat. Hor korrontea bera eta tira egingo dio orain. Begira, korrontea. Gaur adi, Mikel. 5-0-8. Barruko ziabogan ibili beharko dute, korrontea dela eta. Pasa den astean gaur 8, Orion bezala. Eta bestetik, esan behar da, erlojupekoa, bueno, ezagutzen ez duenarentzat, ibilbidea ez dala zuzena. Osalbeko zubia azpian. Lasalbeko zubia aldian. Hori da, hor meandroa egiten du, eta berak baborrera Baborraldera. Hori da, eta nire iritziz, estropada honen gakoetako bat hortxe egongo da, gorakoan. Hor aukera baitago, bueno, pixka bat mozteko bidea, baina ura ere metu egiten da, eta hor entrenatzaile eta patroien erabaki garrantzitsuenak hor ikusiko ditugu. Guggenheim pare horretan. Hemen da Horrillo. Eta erreferentzia Cabok markatu digu 5-0-8. Orio eta Caboren artean, momentuz, Cabo 2-3 segundu bizkorrago datorrela adierazten digu GPS. Eta Bai, balizan ere bai, eh? Hibaika San Juan baino segundu bat bi bizkorrago. 5:11 Oriorentzat. Orain oriotarrek, korrontea aurka izango dute eta segituan estriborrera joko dute. Korrontea saihesteko, begira nondik datorren Cabo. Hortxe, bazter, bazter, bazterretik. Hibaika erreferentzia markatzen ari da, eh? San Juanekin segundutxo bat, Cabo 5era eta Orio 7ra. Hemen Galiziarra. Orio eta gurutzatuta Hibaika. Luze batean ateratzeko, abantaila handia iruditzen zait. Luze bakar batean korrontearen aurka, luze azkar batean. Hor dira, errenteriarrak. Iker Cortesek prestatutako emakumeak. 5-0-4. Ba, 5 Cabori eta 7 hori. Tartetxoa. Abantaila handia iruditzen zait. Handia ere. Eta Hibaika eta San Juanen artean G P S-ak segundu bakar bat, adierazten du Errenteriaren alde. Eta bien bitartean hemen dira Galiziarrak. Guggenheim paretik orain pasatzen. Eta hor dira arroxak. Hor da San Juan. Hor G P S-ak adierazten digun, diferentzia bien artean. Segundu bat, bi, tartea hortxe da. Ei, nei Hibaikarena, bueno, harrigarria ez dugu esango, zera delako, bueno, punta-puntako taldea delako, baina luze batean, lehen esan dut, Cabori 5, hori 7, korronte alde dela gainera, luze azkar batean, oso kontuan hartzekoa ere iruditzen zait. 5-0-4koa markatu du. Ea ziaboga. Eta San Juan. Hor nonbait. Oso balekoa ere. 5-0-4 baita ere. Nola tiratzen duen korronteak hor, eh? Aurrekoak arraun txikia sartu, eta xiba bezala tiratzen du ontzia. Parean beraz, biak. 5-0-8 kontuan hartzeko denbora Caborena baita ere, apal-apal hitz egin digu Beni Silvak eta Oriok 5:11. Eta orain, Hibaikak San Juani 2, Cabori 8, Orioi 11 eta Cabo mantentzen ari da. Diferentzia oso txikia da jakina, baina mantentzen ari da hirugarren postua Orioren aurretik. Ea ba. Cabo dagoeneko azkeneko zuzengunean, eta hemen patroiek ere beste erabaki bat hartu beharko dute. Edo zuzen etorri, edo nahiz eta metro gehiago egin, pixka bat estriborrera jo, baina babes gehiago bilatu. Hor, gero jakingo dugu estropa bukatzean nork asmatu den, baina orain erabaki behar da, egin aurretik. Hemen ba, Galiziarrak, Natalia Tubio patroi lanetan, eta oso estropada txukuna egiten ari dira. Erne San Juan, estutzen, Hibaika eta San Juanen artean 2 segunduko tartea izan da, une batez G P S-a hutsean ikusi dut, gero berriro segundu bat Errenteriaren, alde, eta burruka izango dugu hor. Eta 2 segundu besterik ez baita ere hirugarren posturako, Cabo eta Orioren artean. Zubizuriren azpitik, hor dira Galiziarrak. Eta hemen oriotarrak. 4 segundo, gora egin du tarte Bai, bat gehiago, hor ikusi dugu Cabok azkeneko zuzengune honetan zuzen etortzea erabaki duela. Metro gutxiago egin da, baina korrontearen aurka ea hori zer erabakitzen duen. Cabo hori ere Orioren artean, diferentzia Bai. 5era igo da. Begira zeinen luze datozen, nola entregatu Caboko emakumeek. Hau, zubi zuri azpi izango da. Bai, Hibaika eta San Juan parean, banderaren lehian, hor, zorrotza izango da benetan bukaera, eta bideo finixa Orain parean. landu beharko dute gaur ere epaimahaia. Une batean parean ere ikusi ditugu, eta azken hamarrekoa jotzean, Oraintxe Gotxar, Kaboko neskak. Hemen datoz galiziarrak. Sarri, sarri, Orioren aurretik, eh? 5 segunduko errenta tarte ederra da. 42 palan, azkeneko minutu erdian. Hemen dira Boiroko emakumeak, 10:46 hemen Getaria Tolosak eginiko denborarik onena, 10:44 Kabokoentzat. Errekorra beraz, ezta? 10:44, bai, argi dago. Bai. Eta baldintzak, eh? Minutu batzutan, marka, Bai, hori da. minutu batzutan, Ibon. Bai, minutu hori bai, pare bat minutuan. Erne San Juan Hibaikaren aurretik jarri da momentu batez berriro parean. GPSA hor dabil, fin, fin. Bai, baina informazio guztia guri bidaltzen. San Juandarren aldeko joera, eh? Azkeneko 2-3 minutuan azkarrago dator. 3 segundo azkarrago etorri da San Juan azkeneko 3 minutuan. Lehen luzearen erdi parera arte edo joan da aurretik Hibaika. Gero errekuperatzen hasi dira Etxaberen emakumeak. Ben oriotarrak. Azken txanpan hauek ere. Orain palatik gora. Bukaera eskatu. 7 segunduko diferentzia Kabo eta Orioren artean. Balizan 5 ziren. Hemen Orio, bai Orio, 10:51. Bigarren luzean ere, Kaboko hori, beste bi atera dizkio. Ba, bai, lan egin dute Galiziarrek. Begira, Hibaika San Juan, San Juan Hibaika. Argi. Que no pueden, eh! Ezin dutela egin ez. Orain niretzat oso garrantzitsua nondik etorri, eh? Hor nahikoa da 5-6 metro gehiago egitea segundu bat galtzeko. Hibaika gehiegi baztertu gabe dator. Bai, eta San Juan ere antzeko tokitik nolabait esateko. Nik uste dut San Juan Hibaikaren atzetik datorrela. Bai. Bai, San Hor Juan da ere. Madalen, hemen Hibaika, bai Hibaika, 10:35. Eta behin behineko 55 ehunen ere bai. San Juan, nik uste dut toki igualetik datorrela, Mikel. Haren uberan, gehiegi baztertu gabe. Ea ba, momentuz GPSA parean dugu. Segundu bat tarteka agertzen da arrosen alde. Ea ba, informazio hori kudeatuz ere, Inder Paredesen agindutara badute orain estutzeko posibilitatea. 100 metro pasatxo besterik ez. Bi traineruen arraunketa ikusita, bueno, San Juan, luzeago aritzen da, orain erritmoa jarritzeko aukera badute pixka bat moztuta. Hemen dator San Juan. 10:35 Hibaikaren denbora. Ea San Juandarra. San Juanek ematen du. Bai, segundu batetik berakoa, hortxe izango da. Oh, bukaeran, 29 ehunen, 10:35, 13. Ea, hau konfirmatzen den epaimahaian, San Juan, San Juan baieztatuta. San Juan garaile. San Juan garaile. Ikaragarria. Begira, eh? Ikaragarria errenteriarrak eta pasaitarrak hemen lanean, ikustea. Gozatu dugu, oreka benetan, handia eta amaieran 98 ehunen arrosen alde, 3-tik 3 Ibon Gaztañazpi. 3-tik 3, azkeneko hiru San Juandarren alde. Pasa den astean nagusitasun gehiagoz, baina gaur Ibaiak aurre egin dio, baina txanpona, futbolean penaltitan bezala, nonbaitera erori behar eta gaur ere San Juandarren alde erori da, eta bestea kontuan hartzekoa, Kaboren gorakada, Postuan bat, eta denboretan ere arrimatu egin da, 10 segundutik behera sartu da, horrek esan nahi du Kabo bizi-bizi dagoela. 98 ehunen azkenean, 10:35 08, bandera eta hortaz aparte marka berria ere bai, estropada eremu honetan, San Juandarrentzat, Hibaika bigarren esan bezala 98 ehunen gehiago erabili dituelarik, gero Kabo hirugarren eta laugarren Orio, Kabo 9ra, Orio 16ra. Eta hor duzue sailkapen nagusia San Juanek, 3-tik 3 irabazi eta sailkapenean, gora, baina hor, 15 puntu agertzen dira, eta azkenean lehendikan 8 zituen eta 12 dira, gehi lau, 8 gehi lau, 12, Hibaikak 6 gehi 3, 9, Oriok 5 eta Cabok 4, eta emozioa izango du sailkapenak. Emozioa izango du, batipat ikus daiteke goiko hori, noski, hau lehia laburra da, gizonezkoen lehiarekin konparatuta, hemen 8 estropada dira eta 3 jadanik jokatu dira. Aurrera Sara Gandara. Beñat Mendizabal, San Juan, zorionak. Eskerrik asko. 3-tik 3 eta gaur ere ehunenengatik. Bai, bueno, hori da gure abantai txiki hori. Momentuz gauzak ondo doazkigu eta, bueno, pues ehuneneko horiek gure alde eta eskerrak. Eta gaur egia esan, zulo honetan, askok esan duten bezala, arraun egitea ez zala batere erraza. Ez, bueno, badakigu ibaietan arraun egitea nola den, ez da? Oso gogorrak izaten dira estropadak denentzat, baina, bueno, hemen ere ongi. Eta batez ere ikusi dugu kanpoko ziaboga horretan tiraka egiten zuela, ez da? Bai, bueno, egia esan ezin izan ziaboga ikusi, ari nintzalako erreferentziak ematen, eta orduan pantailari begira etengabe eta ziaboga ezin ikusi. Horrelakoa da ordezkarien momentua hemen ordezkarien armaian, ez da erreferentziak eta erreferentziak eman. Arraunlariek sufritzen dute, baina guk ere bai, eh? Gure eran sufritzen da hemen asko. Ba, segi gozatzera, zorionak. Bueno, eskerrik asko, venga. Jator, Beñat Mendizabal, horko gorabehera horiek ez dira, ez, txikiak, baina noski, hemen txalotu beharreko lana kirolariena da, arraunlariena eta patroiarena, Ibon. Hori da, eta pentsatzen ari nintzen, ze garrantzitsu 38 segundo, alde erortzeak batetik, banderak ematen duen poza, eta gero sailkapen orokorrean, sailkapen nagusian, puntu bat gehiago izan, eta 3 puntuko aldea, edo bakarrarekin biharko estropari heltzea oso da ezberdina. Bueno, Orain, eta Hibaikakoek izango dute orain, pena. Estadistika zaleentzat, bideo finisharekin begiratu eta egokitu dute diferentzia hori, eta marka errepasatuko dugu berriro, 10, 35, 0, 8. San Juanek eta Hibaikak 10, 35, 46, 38, ehunen atzetik errenteriarrak. Gorka Ibarluzea, Hibaika, zorionak zuri ere bai, jakina, nahiz eta ehunenek gaur beste San Juanen alde egin duten, ez da? Bai, bueno, pena bat, azkenean konfiantzakin etorri gea, lehengo asteburuko 7 segundu horiek hobetzeko gogukin, hobeto ditugu 7 segundu, baina bueno, pixka bat falta egin zaigu, pena bat, pena bat, pena bat. Ikusten ari gara, ez da? Beste behin ere, borroka San Juan eta Hibaikaren artean zer egin behar du Hibaikak San Juan mendean hartzeko? Azkarrago jun, azkarrago jun. Gehiago entrenatu, ez daukagu beste biderik. Herri honek beti borrokatu izan du eta borrokatzen jarraituko du bukaeraraino. Euskotren Liga 8 jardunaldi dazka, 3 puntu dira, baina bueno, saiatu egin behar gea, bihar gehiago, bihar borrokatuko dugu, seguru gaude, hortxe ibiliko geala. San Juan menperatzeko gogukin, seguru baietz. Zorterik onena, eskerrik asko. Zuei. Eta pantalanetik, bandera, San Juandarrentzat, hain zuzen, gero arduradunen ontzi handia sartuko da, baina noski, orain sartu, eta gero estropada eremua zeharkatu eta irten, Hori da, ba, nik uste olatua egiten du hau toki estua da, eta olatu hori erabaki ona hartu Bai, bai. dutela TK Ligako arduradunek, eta pantalanean hartu dute bandera, Bilboko bandera, gora arraunak, eta aupa San Juandarrak, hor dira goian, garaipena bai, eta gainera lidertza ere sendotu dute, orain, 12 puntu eta horietatik, hori gutxi balitz, berdinketei begira eta 3 bandera eder. Eta begira, San Juandik etorritako zaleak ere, pankarta handiarekin, ba, jaun andreok, emakumeen lehiak hauxe eman digu, iragarkientzat tartetxo bat eta berehala gizonezkoen estropada Bilboko 7. bandera eta aurtengo ligaren 6. jardunaldia izango duzue ikusgai. Agur terdi berriro ikus-entzule zareten, guztioi Bilbon gara gaur Ibaizabaleko uretan San Miguel, Ligaren 6. jardunaldian Bilboko 7. bandera jokoan erlojupeko lehia dugu. Eta gogora dezagun, lehenik eta behingoz gizonezkoen, sailkapena. Hondarribia da buruan, Hondarribiak, orain arte jokatutako 5 horietatik 4 eraman ditu herrira, 57 puntu eta 4 bandera Orbañanosek prestatutako mutilentzat. Urdaibai bigarren, hurbil, baina banderarik gabe oraingoz hemen. Aste honetan ordea, Bizkaiko txapelketa irabazi dute Kaikuren aurretik 54 puntu bermeotarrentzat. Kaiku ere hor da lehian, baina hirugarren momentuz 47rekin eta laugarren San Juan 29 puntu eta bandera bat, Petronor bandera irabazi baitzuten Zierbenan. Gero sailkapenean, Orio bosgarren, Astillero seigarren, Tiran eta Cabo bi galiziarrak hor erdian, zazpigarren da zortzigarren, azken lau tokitan eta ondorioz, gaur larunbata denez, lehen txandan, bederatzigarren Zierbena, 27 puntu, gero jarraian San Pedro 15ekin, eta Portugalete oso gaizki ibili zen duela astebete, baina pausu galanta eman zuen gero Eusko Label bandera aprobetxatuz. Beraz, puntu bakarra dago San Pedro eta Portugaleteren artean, eta Oriorentzat larunbata bikaina izan zen eta igandea ordea tamalgarria. Beraz, Zumaia hortxe azken tokian lanak izango dituzte zumaiarrek eta gaurtik aurrera kontzentrazio arreta osoz egin beharko dute lana eta hutsak erabat baztertu, Ibon. Hori da, igandean egun zeharo aldrebesa izan zen, Telmo de kuadrilarentzat, baina liga honetan halakoak gertatuko dira. Pasa den astean kale txarra izan zuten eta zerarik txarrena, botaldarik txandarik txarrena ere bai. Kontrako ere izango dute eta zumaiarrek heldu behar diote, gaur zortzi, Porturi irabazi egin ziotela, Petronor banderan ere hurbil izan zirela eta azkeneko estropaden arabera uretan Portu baino askoz gutxiago ez dirudi direnik. Ta bestetik, lehen sarrerakoan Hondarribia eta erlojupekoak goraipatu ditugu, beste talde erlojupekotan orain arte ondo ibili dena San Pedro. Nola. Orion, Astilleron, Sevillan, Erlojupekoetan eta larunbatetan, igandetako estropadetan, baina hobeto. Hori da, San Pedroren orain arteko bi ustelenak, bi estroparik ustelenak edo kaskarrenak igandetik izan dira eta botalditan, txandetan. Ea asteburuak zer ematen duen. Esan dugu lehen, baina ikusle batzuk agian hasieratik ez ziren izango, arretaz, hemen estropada jarraitzen eta Hondarribiak denboraldi honetan San Miguel Ligan jokatutako erlojupeko hiru estropadak irabazi egin ditu. Sevillakoa lehenengoa, bigarrenari Urdaibairi 3 segundu aterata. Astillerori, hau barkatu, Astilleroko banderan Urdaibairi 4. Eta duela astebete Kaiku izan zen bigarren Orion Hondarribiren atzetik eta 4 segundura baita ere. Irabazi bai, baina tarteak ez dira oso handiak izan, Ibon. Erne! Hor doa Zumaia! Bai! Lanean ditugu, Ibon, zumaiarrak. Ea, zumaiak? Eta erlojupekotan oso garrantzitsua izaten dira lehenbiziko erreferentziak? Eta txuriz, Caixaren elastikoarekin patroia, Unai Osa. Ez da normala izaten, sailkapeneko azkenengoak, patroien sailkapenean, lehen toki izatea, baina orain artean horrela gertatu da. Ea, eusten dion horrek ere, puntu bat ematen du. Gaur, Telmo Deunak bi aldaketa egin ditu, ia astebururo ikusten ari garena, estriborreko bosgarrenen tostan, Badiola eta Larrañaga trukatuta, eta bestetik Iñaki Errazkin, aurten debutatu duen gizona hirugarren tostan, eta Iñaki Larrañaga geratu da lehorrean. Ea ba, gaur Carmengo amaren eguna gainera, eta badakizue, arraintzaleen, eta itsasgizonen, zaindaria, herri askotan festa alde hortatik ere, eta ea ba. Erne hor da jarrilera. Bai. Eta Mancebo, Nola bota duen? lanetan, Keinu eta guzti bota du Tatxa. Hemen, goi-goitik. Bai, eta erakutsi gainera. Nik, gaur zortziko Portugaleteren eguna ez dakit, honbeste urte arrauna ikusten trenerun bat, halako egun beltza bizitzen ikusi ote dudan. Ea gaur. Ziaro beltza. Hasi eta buka gauzak okerrago, ezin daitezke egin ez dut esango, baina atera, Bai. gauza bat izan zuten ona. Hurrengo egunean nola konpondu zuten eta dagoeneko ahaztu ez, baina buelta nola eman zioten. Ikasi eta aurrera. Bai. Hori da. Bueno, eta Angel Gomez barruan da gaur, prestatzailea, aurrekalari lanak egiten, patroia aldatu du, Mancebon gaur, igandean, Carpintero jardun zen Donostian, eta gero beste bi arraunlari ere aldatu ditu Ibon. Hori da, eta biak espaldan, Anuar B eta Julio González dira espaldan, eta horretarako Berna Oiarbide eta Gorka Lobato, hor estriborrean, tostaz mugitu ditu. Oantxe San Pedro. San Pedro prest, bai! Hor dira. Orain arteko hiru patroiek, Mikel, epailea jetxi eta oraindik ere, segurutik, eh? Hemen galera handia dago, 10 segunduko zigorra. Izango ez da, ba, eta halako pekatua barkaezina litzateke. Ba, Arostegiren gizonak hor lanean, patroi lanetan Ugaitz Mendizabal, eta, bueno, aldaketa gutxi egiten ari da. Ez dauka itxuraz berak modu handirik, eta gero Cristian Erostar bere mina hartuta hanketik aurrera pasata, eta hor dabil, eta aldaketa bakarrarekin. Bakarra eta, bueno, espaldan egiten ditu, eta gaur espalda baborra, Aitor Altza veteranoa, ba hortxe, seigarren tosta baborrean, eta Carlos Míguez, ba, lehorrean. Ezagun da, zein dabilen hor, aginduak emanez. Bai, azpitik entzuten duguna Jimeno da, Zierbenakoen patroia, Iker Jimeno, Kantabriarra. Badoa! Nola bota duen bota, utzi ez, bota egiten dute. Zalantzarik egon ez dadin. Lehen txandako lauak lanean. Eta momentuz, diferentziak oso txikiak dira. Baina iruditzen zait, zumaiarren lehen luzea azpimarratzeko modukoa dela. Hasierako metrotan azkarrenak izan baitira. Hemen Zierbenakoen ontzia, hiru aldaketa. Hori da, hiru aldaketa. Baborrean Peña eta Elizondo sartu dira. Estriborrean Jaime Ríos, horretarako pare bat mutil mugitu ditu. Eta Zierbenaren inguruan, nabarmenduko nuke, ba, asteazkenean Bizkaiko txapelketan Lekeition, uste baino, maila apalagoan ibili zela, itxaropen handia zeukaten, zera horrekin. Laugarren kaletik. Laugarren kaletik, eta azken luzean gainera errekuperatu, azken eta luzean ondo, ordura arte asko galduta. Hori da, kupoekin eta badakigu, nola baldintzatuta dabilen, ea gaur zer erakusten duen. Bueno, ba, protagonista bat ere bai, Patxi Frances, zumaiarren entrenatzailea, eta hemen estropada atarian esan dizkiguna. Bueno, grande. El tema está en que somos un equipo que hemos ascendido con lo que teníamos. Yo creo que veníamos y estamos bien preparados y bueno, es un poquito hacernos a la idea de que esta temporada la ACT, pues no te voy a decir que andan bien la gente, sino que vuela, ¿no? Entonces tenemos que dar ese puntito de más y con muchas ganas y con mucha pelea de estar en regata. No perder la cabeza, saber que la suerte cambia cada regata, necesitamos, al ser la tripulación que somos, necesitamos, los detalles nos marcan mucho y tener ese detalle de ese pequeño día de tener un poquito de suerte en calle y aprovecharlo. Detaileak. Halaxe da. Batez ere berak esan du, kuadrilla gaztea. Kuadrilla gaztea. Zaildu gabea. Harrobiko jende pilo bat eta hor dago kontua. Lehentxeago galdetu diogu, bataz besteko adina, 22 urte, eta hor veterano bat bada, Carlos Mendizabal. Mendizabal, bai. Ba, bueno. Harrobiko 10 mutil. Hori. Ni Portugaleteri, Zumaiarekiko abantaila nonbaiten ikusten badiot, hor ikusten diot. Hor, bueno, zakurkeria gehiago dago, jarrileran, Telmo Deunen baino, eta hori antzeman egiten da. Baina Zumaiak estropadari oso ondo ekin dio. Eta zumaiarrek ez dute burua jaitsiko. Ez dira makurtuko. Segi egingo dute. Gaur 8 aurre hartu zieten, Zierbenan ere bai. Portugaletek segundu terdi gehiago, 4:34. Eta begira nola datozen, Jarrilera bezala Telmo Deun, segituan estriborrera. Lehen ere esan dugu, kanpoko ziaboga horretan, ikeragarri zabal joango dira. Hemen Zierbena. Arriskutsua bestea da. Ederra, Fernando Lopetegi gure errealizatzaileak eskaintzen diguna. Gordetzeko modukoa. Guggenheim, Torre handia Iberdrolarena, arraunlariak, Eta hortxe meandroa. Unibertsitatea, dana. Hortxe dago kurba, Guggenheim pare horretan, berakoan, ekin behar diote baborrari, patroiek. Eta Zierbena ere aurrera doa lanean, eta Zumaiaren denbora hobetu ezinik dabil Zierbena. Datua da. Erlojupekotan, hau hasi besterik ez da egin, baina askotan, lehenbiziko erreferentzia onena markatzen duenak, beti ez, baina askotan, larri ibili bandera irabaztea. Bandera barkatu, txanda irabaztea. Ea ba San Pedro. Zazpi oraintxe. 4:37. Bueno, ba, meritoa ematen dio honek, Zumaiak lehen luzean egindakoari, bueno, dudarik gabe. 4 segundu San Pedroni nei, ba, oso ona iruditzen zait, zumaiarrentzat. Gogoan dut, lehengo urtean, playoffean, Zumaia erlojupekoan, Ibaizabaleko uretan, Abratik gertu, Portugalete, zubipean, txukun. Erne, goazen hemen Zierbenakoekin. ¡Pasa vertical y atrás! ¡Atrás! ¡Atrás! Vertikal. Aurrera gehiegi ez bilatzeko aurrera. ¡Acabando! ¡Sigue acabando! Zuzen, gorputza eskatzen du Jimeno. ¡Atento, balones! ¡Listo! Jo. ¡Va! Hor dira. Zierbena maniobra egiten. Bate balantzari gabe. ¡Sueltas! 4:34. ¡Una! Beraz, Porturen denboran, Zumaia segundu bat bizkorrago. Gutxi da, bai, baina San Pedro alderantziz, lehen luzean, ba, San Pedro ontzi bat galduta. Bai, askotxo iruditzen zait. 4 segundo luze batean galtzea San Pedro zelako talde batean. Kezkagarria momentuz. Pasaitarrentzat. ¡Acaba seis! ¡Acaba siete! Maniobra errepikatuta, Ibon. Hori da. Segituan, gero eta lehenago goazen dira baburrak. Baliza libratu orduko, treneruak, bueno, Amilibiaren modelo berri honekin, aurrekalariak arrauna sartu. Atzea giratu orduko, baborrak aurrean hasi behar du. Jose Manuel Oiarbide, San Pedro, arratsaldeon. Arratsaldeon. Denborarik azkarrena, lehendabiziko ziaboga honetan, baina hau hasi besterik ez da egin. Bueno, hala uste dugu handik hasi besterik ez da egin, handik estropa asko gelditzen da, eta aber mejoratzen dugun. Sailkapen nagusian azken hirugarrena, puntu bakarreko aldea Portugaleterekiko, Zierbena urrutiago dago, ezta? Bai, Zierbena urrutiago dago, guria da, esan duna lenguan esan duen bezala, Portugalete eta Zumaia atzian uztea, eta gero geukoak. Beste erlojupeko bat, Jose Manuel. Bai, aurten laugarren uste dala, eta ja nazkatuta gero pixka bat honbeste erlojupeko estropada ikusten. Zorterik onena Libiarentzat. Bale, eskerrik asko. Zubi beti pasatzen hemen, zumaiarrak. Eta estriborrera, Habek emakumea baino estriborrerago datoz. Hor babesaren bila eta korrontea saihesteko, zaharo estriborrera. Hor pinganiloari helduz, Unai Osa. Ea ba, diferentziak orain, garbi Zierbenaren alde. 2 segundu beste hiru ontziei. Eta ematen du San Pedro pixka bat errekuperatzen ari dela, Ibon. Bai, 2 segundora, 2 segundu jan dizkie guztiei. Portu ere orain hobeto. Hementxe, Eta Zierbena buruan pronostikoak agintzen zuena. Bai. Zumaiak bigarren txandako taldea ere bada. Argi, goiko baliza honi. Zabaltxo bezala oso ondo. Pixka bat pasa eta korrontea tirako du. Abante mutilak, baborrak abante segituan. 9:53 zumaiarrentzat. Erdia egin dute. Baina gaur ere, bera joateko Zumaiak behar izan ditu 4:33. Gora etortzeko 5 minutu eta 20. 50 segundo gehiago. Etortzeko Zierbena eta San Pedro hobeto ari dira. Sufritzen gehiago orain, hala izan dira, zumaiarrak orain ja hirugarren luzean sartu dira, baina bai Zumaia eta Portu ere bai. Orain arte ikusitakoaren arabera, talderik sendoenak, fuertenak ere, batez ere Zierbena, eta San Pedro ere bai. San Pedroarena niri harrigarria lehenbiziko luzea egin zait. Larunbatean erlojupekoan estropada bikainak egin ditu, baina gero asmatu egin behar da hemen, hor berriro esango dugu Guggenheimeko hortan, hor, nolabait guztiek ulertzeko moduan, hor kurba bat hartu behar da eta hor pixka bat joatea nahikoa da 2-3 segundu galtzeko. Gaur ere nahiko estu sartu da. Estu, Gaur ere nahiko estu sartu da. 9:53 Zumaiarren denboran Portugalete. Gaur Angel Gomez bera da. Aurreko lanak egiten, entrenatzailea eta esperientzi ikaragarria duen, gizona. Gaur 8 espaldatik jokatu zuen, orduan Julio González zen aurrean, eta bazpare erabaki du, bueno, patroi gazteagoa, esperientzia gutxiago duena mantxego sartu, baino bera joatea. Ni jungo naz. Bazpare. Brankari. Hori da. Hori da. Askotan, bueno, brankariak ez da arrauna sartu bakarrik, patroiari abisatu ere egin behar dio, zabalegioa edo holako kontuak. Begiratu ere bai, lehenago, ondo datorren edo ez. Hemen San Pedro maniobra egitera. Asko errekuperatuta. Txandako bigarrena da. Zierbenak 2 segundu besterik ez San Pedrori. Bostera leudeke Portu eta Oraintxe. Zumaia. Bigarren luze ona egin du Libiak. 9:50 San Pedrotarrentzat. Ba, 3 gehi 4, 7 segundu, errekuperatu dizkio Zumaiari. 4 atzetik eta orain 3 aurretik. Hori asko da. Ikeragarri. Bi traineru. Ikeragarri. ¡Una! Y dos, Sergio. Cómodo y atrás, Zuzu, cómodo y atrás. ¡Atrás! Segi erakusleak. ¡Andoni! ¡Acaba atrás! ¡Fácil atrás! Estropada bertatik bertara jarraitzeko oso toki aproposa da. Paregabea. Eta gainera rekorrido guztian, eh? Bide guztian. Garai bateko Villa de Bilbao. Bai. Prestigio handiko. Handia izan zen hura. Bai. Orduan garai galanta ematen zuten. ¡4! ¡5! ¡Vamos! ¡Carga! Hemen dator ba, lan erditan bigarren maniobra egitera, Zierbena. Argi, bai, zabaletik. Aurretik dira, 9:48 Zierbenakoentzat. ¡Eh! ¡20, dos! ¡Una! Orain garrantzitsua izaten da, bueno, baldintzak aldatu egiten dira, korrontearen alde, harri bat eskatzen du honek, eh? ¡4! Hirugarren luze honetan zer gertatzen den. Momentuz, Zierbena aurretik da, 2 segundu San Pedrori, Ziabogan bai eta orain hirugarren luzean ere bai, eta 5era dira, lan erditan bezalaxe, Portugalete eta Zumaia. Angel Etxaniz, Zumaia, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Lehendabiziko luzean txukun, eh? Bai, fuerte erten dau, <laughs> orain izango dira kontuak hemendik aurrera, baina bueno, behintzat arpegia ematen. Eta hau ez halako estropada eremua egia esan ez da erraza gaur dauden baldintzak kontutan hartuta. Bai, gaur beitu hutsakin ezagun du astuna dagoela honek, eta guretzako ez da egokiena, baina bueno, hemen egin beharra dago eta hortzak erakutsi eta aurrea. Sailkapeneko azken tokian Angel Zumaiak zer egin behar du Telmo Deun ontziak koska bat gorago igotzeko? Bat atzean utzi eta ahal baldin bada Portugalete. Hori da gu dakagun aukera bakarra momentu hontan, ez? Eta bueno, ikusten da denbora berdinean gaude, eta ber bi luze hauetan sufritzen duen behar dan bezala eta lortzen den punto bat urratzea. Zorterik onena. Bai, eskerrik asko. ¡Acabar! Gogotik saiatzen dira, goazen Zierbenakoekin! ¡Acabar! ¡Acabar! ¡Ahí va Mario! ¡Amplio, chavales! ¡Eh! ¡20 de amplitud y cómodo! ¡Una! ¡Y dos! ¡Llega y mueve una! ¡Y mueve dos! ¡Tres! Haizea bera. Haizea bera egin du. ¡Cinco! ¡Mover! Normala edo, urak indarra galtzearekin batera, eta amplio hitz egin genuen, presarik gabe, eh? Uretan azpian pasa, gainean uzteko. Albistea hemen Bilbon dugu, jakina, baina Errenterian ere bai, KE bi Ligako estropada bukatu da, Oiartzungo itsaslapurrak berriz ere nagusitu. Araba, Araba, beste bat. Hori denboraldia egiten ari direnak. Oiartzun da Pasai Donibane elkartu eta begira, horiek bai asmatu dutela, Ibon. Bai, hori ez da kasualitatea, eh? Banderari josiz, ari dira, astero, astero, egon deiela horiei ere. Bueno, ba, Bien bitartean. San Juanek irabazi du hemen nesketan, da Oiartzunek ere bai, eta, bueno. Ea, gizonezkoek gaur ohorezko txandan joango dira, gehitxo izango da, eh? Gainerako guztiei aurre hartzea, baina, bueno, erlojupekoan gainera, bat irabazi dute, San Juandarrek hemen, kae bat ligan. Bueno, ba, Zumaiak 14:52, hirugarren Ziabogan. Eta hor da Portugalete. Ze puntu garrantzitsua, eh? Portugalete eta Zumaien artekoa, eh? Biharkoari ekiteko ere. Portugalete daukan abantailarekin, noski Portugaleten helburua play-offa ere saihestea eta San Pedro pasatzea, baina 6 puntu, hor behekaldean dauden ontzientzat ikaragarrizko altxorra da. Asko eta asko. Ba, 14 segundo berean, eh? eta 51. Ehuneneko batzuk bizkorrago Portu. ¡Ahí va Sergio, hala! ¡Ay! ¡Ay! Hor gakoetako bat, indarra bai, baina ibilbidea. Lehen detaileak esan ditu frantsesek, ba zaindu beharrekoa nondik datozen. Hor, Begira, San Pedro, hortan. begira GPS-ak ematen digun datoa. San Pedroren harrigarria lehenbiziko luzean hor okerren bat edo, ez dakit, edo ibilbidearekin edo igual asmatu ez edo zerbait bat bai. daki, bai. Orain azkarrago doa eta Libia. ¡Sigue esto! ¡Ay! ¡Ay! 6 segundo, San Pedro Portu eta Zumaiari, eta Zierbenaren denbora markatzen ari da. Bai, eta erritmoan bizi San Pedro, eh? 29 paladan, eh? San Pedro. Argi. Hor dira ba. 14:46. Pixkanaka, pixkanaka, gainerako guztiei. Denbora atereaz. Hau txarra Zierbenarentzat izaten da. Erreferentziak etorri eta beste azkarrago doala jakitea. Estropada puntu hontan azkarrenak dira, begira. Zierbenari bat. Metro batzuk orain. ¡Acabar! Zierbenakoekin. ¡Acaba! Ahí van los tres de popa, os necesito. Cómoda esta boya. En dos con popa. Una. ¡Ataca! ¡Va! Tres de popa itsasoan aurrekoei eskatzen die, aurratzekoei eskatu die. Eta Zunzunegi gaur ez du txantxetako kuadrilla ekarri, lehiarako. Ez, ba, ekarritako aurten ekarritako mutil gehienak barruan dira, nik uste dut, asteazkeneko, bueno, hau zapore mikatz hori nolabait osatu nahian edo, asmo horrekin etorri dela Zierbena. Eta gero, presidenteak ere enkargua bidali zion, pasa den astean aldaketak zirela eta. Nahiko garbia, 14:47. Beraz, hirugarren maniobran denborarik onena, San Pedrok nola aldatu den dena hemen San Pedrotarrentzat. Eta orain, azkenengo luzean, segundu bat bi San Pedrok Zierbenari, Portugaleteri 7, Zumaiari 8, eta Zumaiarrek 500 metro besterik ez, gaurko lana bukatzeko informazio honekin badakite estutu beharrean direla. Estutu beharrean dira. Bestela, Porturen atzetik izango dira gaur ere. Eta asmatu, eta ikusteko amorratzen nago ea zumaiarrek azken zuzengune honetan zer erabakitzen duten. Andoni Tirado, Portugalete, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Nola ikusten ari zara gaurko estropada hau? Bueno, ba, estua beti bezala, ba, segundo baten bueltan ia-ia guztiok, eta bueno, borrokatu helmuga zeharkatu arte. Aurreko larunbateko eguna erabat ahaztuta? Bai, igandekoak kriston mesedea egin zigun, batez ere, ba, bueno, psikologikoki, hartuetako kolpea latza izan zelako, eta bueno, hurrengo egunean nolabaiteko konponketa egin genuelako. Gaur bai ikusi dugu estatza <laughs> botatzen nahiko keinu, ikusgarria eta egin duela. Bai, bueno, ziurtatzera atera behar da, ja birritan gertatzea gehiegi litzateke, eta bueno, ba, horrela hobeto. Zorterik onena jarrieran. Eskerrik asko zuretzat. Nola aldatu den San Pedroko mutilen jarduna, orain tarte handiak, Zierbenari 2 eta diferentzi galanta 13 Porturi, 15 Zumaiari. Horrek esan nahi du Portu eta Zumaia biak erori direla, eh? San Pedro eta Zierbenarekiko. Biak arrimatu egin dira. San Pedrorentzat ikaragarri izango litzateke. Txanda irabaztea Zierbenen aurretik oso ona, baina gainetikan puntuei begira. Koska, atzetik utzita Portu eta Zumaia, egun borobila izan daiteke hau, San Pedrotarrentzat. Gaurkoa, bai. San Pedroko hola badira kontuak bihar asmatu behar dute. Oraintxe Zumaia. Oraintxe Zumaia. Bai. Erne Zumaiak 20-06. 20-06. Portu ere bazterretik. Bai, danak orain hala iruditzen zait. Begira, San Pedro eta Zierbenaren arteko diferentzia nola doan. 3-4. Porturi 12, Zumaiari 14. Harrigarriak San Pedroren partzialak azken ordu laurdenean. ¡Sigue! ¡Sigue que es buena! ¡Ahí va, ahí va! Hau, Mantsebon da hau, eh? Portugaleteko patroia da. Hauek badakite, Zumaiaren denborak hobetzen ari direla eta piztu egin du horrek, ontzia. Claro, bai, ez dago holako botikarik. 20-06, 56. Bost pala. Bideo finisha zuzenduta. Eta Portu Zumaiaren aurretik garbi. 20-04. José Luis Herrería, Zierbena, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, cuéntame un poco qué pasó en el campeonato de Euskadi. Vizcaya. Bueno, pues un poquito, pues, las calles también condicionaron un poquito el que la regata y bueno, no sé, yo creo que se consiguió un tercer puesto, pero la diferencia fue de que yo esperábamos andar a menos tiempo. Con respecto a la regata de hoy, hemos visto que San Pedro ha hecho una primera parte de regata un poco mala, ahora estamos viendo que estáis en tiempos con ellos. Sí, se está superando en tiempos y bueno, a ver si de lo que queda de regata somos capaces de ganarles. Pues te dejo que veas el final, gracias. Gracias. Hemen San Pedro azken txanpan! San Pedro 19:52. Eta San Pedro Zierbena baino 2 segundu bizkorrago dator. Baina Zierbena lau atzetik ibili da. Eta orain, segundu bat, bi, eta iruditzen zait, guztien artean estriborren, bera etorri dela, han behintzat. Lehengo pare hartan behintzat. ¡Ahora sí! ¡Mismo tiempo! Errekuperatzen ari da, mismo tiempo dio Jimeno. Goazen haiekin, goazen hotzira! ¡Ya! ¡Acaba! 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 ¡Ahí! ¡Ahí! Begira, begira, erritmoakin, eh? Ja. 43 palan. 43 palan. Segundutxo bat San Pedroren alde, hori markatzen digu GPS-ak eta azken 60 metrotan dira. ¡5! ¡6! ¡Arriba! ¡7 arriba! Oraindik ere gora eskatzen die. ¡Arriba! 9, 52, 28. Goitik, 19, 53. Bueno, nola errekuperatu, eh? Azkeneko 2 minutu Traineru bat. Traineru bat, traineru oso errekuperatu. Traineru bat errekuperatu dio San Pedrori, baina ez da nahikoa izan. Dantzaren bat izango da ehunenekoen mailan, baina segundu bat da, eta hori bideo finisharekin zorrotz aztertuta ere asko da aldatzeko. Beraz, San Pedrok 19, 52, Zierbenak 19, 53, Portugaletek 20, 04, Zumaiak 20, 06. Oso albiste ona gaurkoa San Pedrorentzat. Egin duten lehen luzea aztertu eta gero oso ondo aritu baitira hurrengo hiruretan. Eta oso ona haientzat baita ere Zierbena gainditzea eta Portu eta Zumaia orden horretan azken bi postutan geratzea. San Pedro da beraz, ez azkarrena, baizik eta psikologikoki ere garaile nabarmena lehen txandan hemen, Bilboko 7. banderan. Jaun Andreok, iragarkien ostean, Cabo, Tiran, Astillero eta Orio izango dira hemen, Ibaizabaleko uretan, bigarren txandan. Orain Merkatal aholkuak. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi. Bilbon gara jaun Andreok, Ibaizabaleko uretan, San Miguel Ligaren 6. jardunaldia. Bilboko 7. bandera dugu jokoan, orain bigarren txandan, erlojupeko lanean, lehenengoz Cabo, jarraian Tiran, Astillero eta Orio, eta denborarik onena San Pedrok markaturikoa. San Pedro ez da ongi hasi lehenengo txandan, baina bigarren luzetik aurrera azkarrena izan da. 19, 52, 28 San Pedrok, segundo bat pasatxo, segundo bat eta lau ehunen gehiago Zierbenak, 11ra, Portugalete, 14ra, Zumaia. Eta bero galantarekin hemen, bertakoak eta kanpotik etorritako turistak, estropadei begira eta paseorako leku bikaina direnez hemen, kirol pixka bat egin eta gaur gainera, aktore gonbidatu berezi batzuekin, arraulariekin. Bai, eta beroa bai, Mikel, baina haizea ez dakipa, lehen baino gehiago. Harrotu du, eh? Bai, bai. Ufadatxo Hemen batzuk ufada behintzat, bai. nabarmena. Gu gauden toki hortan, udaletxeko inguru horretan, nabarmen gora egin du. Lehen txandan, 4,8. Ura oraindik ere bera, gogora dezagun. 9 eta 18 minutuan izango dela, itsas bera eta oraindik ere bera ura. Korronte indarra galtzen, baina ondo gutxiago, eta horrek zaildu egiten du arraunketa. Irteeran Alfonso Díaz, honek ere 10 segundoko oparia izan zuen, duela astebete hori jo. Ba, gaur epaileari begiratzen dio. Ikasteko horixe izaten duena, gogorra, baina horixe onena. Badoaz! Hurrengo egunean hitz egin nuen, hurbildu nintzen propio Galiziarrekin hitz egitera eta zera esan zidaten. Nik ba entzun eta orduan utzi dut estatxa. Bandera hitzarekin batera joan da, hori zen haien duda. Baina arauak, dio, bandera beheran dagoenean, orduantxe askatu behar dela estatxa. Eta aldamenean entrenatzailea zegoen, eta entrenatzaileak esan zuen, Kito. Kito. Hori Ahaztu eta hurrengorako. Eta goazen estropada egitera. Bestetik, gogora dezagun, embarkazio gehienetan edo denetan, irtera, mutilen batek ematen duela estropadari batek, eta arek epailea Ikusten ikusi egiten du. Ez entzun, ikusi. Bueno, kontua kontu, seguru hori ez dela berriro errepikatuko gaur hemen. Eta Cabo lanean, gaur Cabon lau aldaketa eta dantzatxoa ere bai. Hori da, lau aldaketak, bueno, aurrekaldean, aurrekalaria, baborreko seigarren tosta eta babor eta estriborrean bosgarren tosta aldatu du Gustavo Vázquez entrenatzen. Eta hemen Galiziako beste ontzia, hemen da Tiran. Igandean estropa bikaina egin da. Bai, eta hemen bi aldaketa egin ditu Jose Angel Truco Cambados. Bat estriborrean Alejandro Rodríguez hartu du hirugarren tostan eta Roberto Carlos Costas indartsua lehorrean da, eta baborrean berriz Raúl Couso, hor ikusten dugu bosgarren tostan, eta gaur Truco Cambados entrenatzailea, zeran da, mazta tostan, bigarren tostan, eta Pablo García hanketik. Igandean estropa ona egin zuen eta aldaketa gutxi egin ditu gaur, Cambadosek. Tiran beraz, lanean baita ere, haize kolpea izan da, eta orain erabat jaitsi da, kilometro bateko abiadura markatzen digu anemometroak, eta irtera puntuan Astillero, Kantabriako ordezkaria dugu. Argi. Badoa. Balantza baborrera ikeragarria. Eta gaur, Dani Perez, Astilleroko prestatzaileak, Iban Gomez gaztea kokatu du patroi lanetan, mutil arina, eta guztira patroia eta beste lau arraunlari ere aldatu ditu. Asteburu gehienetan patroia aldatzen ari da, Eta nola Iban Gomez ala Jonathan Castanedo biak ari dira estropadak egiten. Gaur lau mutil aldatu ditu, lau estropalari Raúl García, Jose María Senties eta Jose Ramon Duran, aurreko hirukotea gaur berria du eta bestetik hirugarren tostan Pablo Miranda dugu. Eta Basile Matei ere hor da, Sevillan edo aipatu genuen. Bueno, Rumaniarra, hori da, fitxaketari, bai, bigarren tosta baborrean, garaipen handia lortutako hau. Astilleron, Pedreñan ere aritu zen. Hamar. Bueno, hemen Orio. Erne, hemen da eta hori jo. Lau. Aizperroren kuadrilla. Badoaz! Irakoitzek utzi du estatxa eta hor da San Nikolas ontzia. Ea Orio. Eta gaur aldaketa asko ikusten ditugu. Bai. Ontzian, Ibon. Bueno, bost aldaketa egin ditu eta esanguratsuena, bi hankekoak aldatu egin dituela. Batetik estriborrean Endika Alberdi, orain arte espaldan eta aurrean ikusi dugun mutila, eta batez ere, baborrean Martxel Aldai, Harrobiko mutila debutaria, jarri duela Josu Indu lehorrean eta alde hortatik, hankeko pare berria Orio. Bestetik, Ioritz Etxeberria eta Unai Lizarralde, espaldan dira Lizarralde, hau ere mutil gaztea, Sevillan jokatu zuen estropada, harrezkero, ez da aritu, eta bestetik, Aritz Lizarralde Altxerri, aurrean da, eta Iñigo Mujikak ez zuen jokatu igandean, eta hor, maztoztan da. Aldaketa asko Orion, niri iruditzen zait, Aizperro zerbaiten, bila ari dela, eta gazteei aukerak emanez. Ea ba, nola moldatzen den, gaur, hori jo, eta protagonista bat orain ekarriko dugu pantailetara, hain zuzen, Tiran, Arraun Elkarteko entrenatzailea Jose Angel Cambados. ¿Qué tal se nos da? Yo creo que mal a todos, porque en esta regata sufres mucho, entre que no tienes agua y el calor que está haciendo, pues al final acabas achacando mucho la falta de aire y de falta de... A ver, que son regatas muy duras y tienes que intentar resolverlas lo mejor posible. El equipo ya creo que bien, a ver, estuvimos unas semanas así un poco, la gente un poco cargada y creo que el equipo ahora mismo está bien, excepto alguno que está un poco tocado, pero bueno, creo que estamos en buenas condiciones. Kabok 4:35, Truko Cambadosen hitzak, jarraitu ditugu, mutilak ondo dituela, bat izan ezik, eta begira, Cabo Tiran, Tiran, Cabo, eta momentuz hori jo, denborarik onena markatzen ari da. Astillerorekin tartea txikia da, segundo bat, eta Tiran eta Cabo lauko atzerapenarekin. Eta bestia esanguratsua, Cabo lehenbiziko ziaboga honetan, Zumaia portu eta Zierbenak egindako denbora, baino segundu, bueno, nekezago datorrela. Normalena orain, korronteak indarra galtzen joatea izango da. Ondo gutxiago izatea, baina sakonera gutxia batez ere gorakoan antzemango dute. Orain berakoan erdi erditik joango dira eta oraindik hor nahikoa ur badago. Hor da Tiran. 4:35. Orio ikusi dugu, hor. Bandera urdin argi hori dagoen lekuan, Hor eragin behar diete patroiek baborrera. Ea ba, astillera orain Orioren denbora dator. Lauko atzerapenarekin, Tiran eta Cabo. Equipo. Ahora, hay revuelto de ola. Firme y atrás. Begira zer eskatu den, eh? Hor uretan eta gero esan du remolino degoa, alegia hemen hau arraunerako leku estua da, eta trainerek hormaren kontra jotzen dutenean, horrek uzten du zurrunbilo pixka bat, eta horregatik esan dio. Luego una, dos y tres. Seguimos igual. Cuatro, cinco, Raúl. Ondo ari dira, Orioren aurretik orain, segundutxo bat bizkorrago. Erlojupeko oso onak egin ditu astillerok aurten. 4:30. Una, dos, Ea ba. Orain segituan estriborrera, eh? Astillero eta Orioren artean dago txanda. Lehen luze honetan behintzat, Galiziarrek ez dute asmatu, ia bi traineruko atzerapenarekin. Eta biekin galduta, orain ikusten dugu nola datorren Iban Gomez, astillero estriborrera. Remada, remada, acaba, acaba, acaba. Hor bi Astillero eta Orio. bi trainerak gurutzatu egingo dira, eta orain Orioko baborrek askotan pala kontatzea. Eh? 18 pala baino gutxiago jo eskero, 36 paladan joan da. Gutxiago jotzen baditugu, ziabogan aurretik gara. Hor Orio. Hortxe ibiliko dira, segundu baten gorabehera dago eta hiru luze falta direnean hori hutsaren hurrengoa da, Ibon. Bai, Altxerri aurrean, oso balekoa ere ziaboga. 4:31. Momentuz denborarik onena beraz, astillerok markaturikoa da. Ea joan etorri osoa egin eta gero lan erditan, nola dugun, hemen sailkapena. Argi dagoena da, Astillero eta Orioren artean burruka polita dagoela, eta gero Galiziarren artean atzetik beste bat, oraingoz behintzat atzetik. Hor begira, segituan etorri da, eh? Irakoitz estriborrera. Hori da, hor oraindik nahikoa ondo badago, hor Guggenheim parean izaten dira, gora berak. Hori jo orain segundu bat bizkorrago Astillero baino. Como de perros! Como de perros! ¡Ey! ¡Ey! Hor dira Boiroko gorriak. Erabat estriborraren gainera etorrita. Orain Cabo datorren toki hontan, laster zubi zuria azpitik pasako dira. Hor estriborrera etortzeak, nahikoa ondo badago. Guggenheimen dago hor, ondo gutxi. Daniel Vázquez, Cabo, boas tardes, arratsaldeon. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Bueno, la segunda tanda, la tanda en la que las embarcaciones están separadas por 9 puntos. Vosotros los que menos puntos tenéis, en cualquier caso, ¿cómo está siendo la regata de hoy? Bueno, es una regata complicada por la marea y el sitio que es. Habrá que jugar mucho con los rumbos y a ver si cogemos un rumbo adecuado donde nos pueda facilitar un poco la boca y ir cogiendo ahí un buen tiempo. Alfonso Díaz, el patrón, tal y como lo ha hecho Mancebón de Portugalete en la primera tanda, han soltado las tachas con mucho cuidado hoy, ¿eh? Bueno, hubo un aviso, ¿no? Lo sabemos. Hemos penalizado, lo hemos hecho mal, pero bueno, tenemos que aprender y poco a poco ir cogiendo las buenas normas y hacerlo bien. Pues mucha suerte para Cabo. Venga, muchas gracias. Cabo atzetik aurrera aritzen den ontzia da, momentuz, txandako azkena da. Orio kronorik onena markatzen, Astillerori 1, Tirani 5, Cabori 6. Bai, Astilleroren atzetik ere ibili da Orio, segundo bat. Orain Astillerori bi errekuperatu dizkio. Eta hemen Cabo. 38 pala eskasean. Hemen ditugu ba, lan erditan. Argi goiko ziaboga honetan, eh? Honek ere nahikoa ez du hartu du. Arrisku Honek, pixka bai. hartu du, Ibon. Bai. 9:42. Baina begira, erdi erditik atera da. Begira, Mikel, bat zabalez, erdi erditik atera da. Bai, baina joan etorria eginda gero, begira, Zierbena eta San Pedroren atzetik, eta Portu eta Zumaia segundu bakar batera, Ibon. Bai, bueno, Cabo aurten estropada onak ikusi dizkiogu, baina beste aldekoak ere bai. Nik uste dut, 2015eko kuadrilla baino irregularrago dabilela momentuz, eta gaur lehenbiziko erdi honetan ez dirudi bere aurpegirik onena erakusten ari denik. Astillero, Oriorekin lehia oso zorrotza du Astillerok. Momentuz Oriotarrak pixka bat aurretik dira. Maniobra egiten orain, Tiran. Begira. David bai zabaletik, eh? Oso zabaletik. 9:49. Cabo baino 3 bizkorrago. Ba, San Pedroren denboretan dabiltza, eh? Eta San Pedro bigarren erdia egin du batez ere ona. Bai, halaxe egin du. Eta hemen segundu gutxitan gaur ere puntu dantza ederra izango da. Gaur ikeragarrizko porrusalda ikusiko dugu gaur ere, hor erdialde horretan. Begira, hauxe da momenturik onena oriotarrentzat, eh? Bi astillero hori, bi. Goazen Kantabriarrekin. Una, dos y tres. Acabo cuatro, cinco, acaba, seis, siete, acaba, ocho, nueve, sigue acabándole, acaba. Ba, abisua. Badatoz. Oraintxe abisua. Balizaren mila. Aurrekalariari, tankekoari. Raúl García arraun txikia sartu. Astillerok 9:47. Orain arteko denborarik onena. Eta orain segundu bat bizkorrago dator Orio. Bai, eta iruditu zait, Astillero Cabo eta baino hobeto ez da atera. Zabaltxo bezala atera da, nire iritziz. Eta azpitik Iban Gomez patroia, hau da gure luzea, eh? Hori da, Hau da lehen ere bai. luzea esan dut, bai. Luze gogorragoa berez, baldintza aldetik, hau da, zergatikan orain korronteak lagundu egiten die, baina arrauna sartzean, korronteak arraunaren kontra tiratzen du, eta gehiago kostatzen da gaur arrauna pasatzea. Aruntzakoan, lehenbizikoan da hirugarrengoan, beste aldean baino. Begira nondik datorren. Hor dator Orio. Bazter, bazterretik. Bazterretik, bai. Bazterretik. Irakurtzen, oraintxe hamarrekoa. Astillero markatutako denboratan dator. Tiran hirura eta Cabo seira. Abisu Altxerriri. Hor da San Nikolas ontzia. 9:46 aurretik dira oriotarrak. 9:46 segundutxo bat Astillerori. Behin behineko sailkapenean Zierbenari, gero ia bi Tiran laugarren, San Pedro bosgarren, begira Cabo, hau ere San Pedrorentzat ikaragarri ona litzateke, noski, eta gero Portu eta Zumaia. Eta 7 segunduan, eh? 10 minutuko lanean, 7 segunduan, 8 kuadrilla. N. Astillero, Orio, Orio, Astillero. Orioren alde segundutxo badago. Tiran hurbildu egin da, eh? Hirura da, Cabo ez, Cabo zazpira. Irudi honetan nola ikusten den, eh? Hor egin behar duten, bueno, bihurgune hori nolabait esateko. Hor, patroiek asmatzetik ez asmatzera segundotan, segundo bat, bi, hiru, egon daitezke. Suso Núñez, Tirán, buenas tardes, arratsaldeon. Hola, buenas tardes. Bueno, estamos viendo una contrarreloj en la que es muy probable que a final de la misma haya mucho baile de puntos, ¿no? Sí, nos estamos moviendo un poquito tiempo los cuatro y también estamos con los de la otra manga, los dos, por lo menos con los dos primeros. O sea que puede ser el sexto o el quinto, como puede ser el décimo. De momento, a mitad de regata estáis marcando el cuarto mejor puesto. Es bastante, teniendo en cuenta que las condiciones están, digamos que empeorando, ¿no? Sí, bueno, se ve claramente que está bajando la marea, cada vez va a haber menos agua, pero bueno, nosotros el objetivo es nuestra tanda, intentar quedar lo mejor posible y intentar eso, mejorar lo del anterior y si podemos arañar alguno de la otra, también. Los cambios ha hecho Cambados, los chicos llegaban bien, decía. Sí, no, yo creo que después de la regata del otro día, por lo menos de moral llegamos bien y por lo menos físicamente hasta ahora, hasta este momento de la regata estamos respondiendo, ¿no? Suerte para Tirán, Suso. Venga, gracias. Eta Cabo badoa. Azken ziaboga egitera doa. San Pedroren denboratan. 14:46 egin du San Pedrok eta bat gehiago, 14:47 Cabo. ¡Equipo! ¡Uno mejor que Orio! ¡Atrás! Gezurtxoa. ¡Que no cabece! Gezur txikia. Hor kontua da, informazio askotan orain entrenatzaileak, Davidek emango dio zerari, patroiari, bai, eta hori egia, hor gezurra nork esaten duen, entrenatzaileak edo gero patroiak. Noski, noski, noski. Hau ez da patroiarentzat kritika bat, ez da gutxiagorik ere. Eta gero, askotan gu haitxe gara gezurra esaten dute, bai, gehiegi izatea ere ez da ona izaten, arraunlariek askotan esaten dute, etzaiak egiten ari patroia, orduan, horrekin ere, bai, psikologo lanak egin behar da. Ezagutu zure mutilak. Noiz egi, noiz gezur, Bati purrustadatxoa, besteari bultzada, animoa. Hori dena patroiaren lana da. Eta hori ordenagailuak ez du neurtzen, Ez da Ibon. gutxiagorik ere. Eta mutilei aurpegira begiratu eta nola doan jakitea ere ez, hori interpretatzen jakitea, patroiek dakite hori. 14:44 Tirane, orain arteko denborarik onena, San Pedro baino bi bizkorrago. Astillero eta Orio, hortxe, burrukan biak, pare pare. Abiadura berdinean. Eta begira beste detailea, Astilleroko arraunak uretatik nola ateratzen diren, ia bat ere doblatu gabe. ¡Acabar! ¡Equipo, dato final! Repaleatu gabe. Astillero. ¡Una! ¡Y dos! ¡Una! ¡Dos! ¡Y tres! ¡Cuatro! ¡Éntrale! ¡Cinco! Dute baliza. ¡Seis! Ba, abisua, aurreko hori. Deustuko zubia baino pitin bat lehenago. Ea baborrak, balantzari uzteko. Klaba, baborrei. 14:29, jaun andreok. Oso denboraldi ona egiten ari dira Astilleroko. Eta Erregularra. Bai. Esan genuen, ondo hasi dira. Ez. Sevillan. Hasi eta jarraitu. Bai, guztiok txunditu gintuen, Astillero honek jendea elkarri begira eta hau posible ote da. Seigarren estropada eta gero, ez. Begira orain, denbora Astillero Orio baino bi bizkorrago. Lehen ere une honetan, ibili da Deustuko Unibertsitatearen pare horretan, berak gero Oriok gorako bidean errekuperatu dio. Nik hemen lehen ez dugu ikusi Orio eta Astilleroren bide guztia, niri iruditu zait, Oriok, bueno, pixkat bazterregotik jo duela. Irudipena, guztia ikusi garren. Hemen ba, San Nikolas ontzia. Bien bitartean, Cabok atzetik aurrera askotan egin duen hori gaur ematen du ezin izango duela gauzatu. Hor da Orio. 14:41. Orio, bigarren beraz, ziaboga egin eta gero azken ziabogaren ostean, Astillerok Oriori bi, Tirani bost, gero San Pedro seira, Cabo zortzira, Zierbena ere bai, Portu eta Zumaia azken bi tokitan. Ba, que solta, ahora, ahora, ahora. Ea ba orain. Otra, sube! Astillero sube! Mantendu egin du errentatxoa, baina Orio berriro estutzen ari da. Segundo bat, bi. Tiran zazpira, Cabo hamaikara. Txandako onena Orio dugu, gutxienez puntu gehien daukana, arratsalde on Iñaki Arostegi. Bai, arratsalde on. Eta telefonoa pasatu diozu egun presidenteari erreferentziak eta emateko, izan ere gaur dantza izugarria egon daiteke, ez da? Bai, hemen, azken G P S-aren arabera hortxe gaude burrukan Astillerokin, segundu bat, bi segundutan gabiltza, eta, bueno, garrantzitsua izango litzateke guretzako, tanda irabaztia, ez? Ura beraka doa, lehendabiziko txandakoek printzipioz baldintza hobeagoak izan dituzte, eta horrek, kalte egin dezake. Bai, bueno, ez dakit, ura beraka dijua, ez dakiguna da, korrinteari igual gutxitzen jungo da, eta ez dakit, ez? Ez da jakiten azkenen baldintza hobeagoa zein dituen, haizea aber ze egiten duen gero azkeneko tandari begira, baina, bueno, ikusiko dugu. Aldaketa batzuk, bai, ez da? Bi hankekoak tartean. Bai, eta, bueno, aipagarria gaur, Martxel Alday, 18 urtekin debutaria, uste dut beretzako gauza handia dala, 18 urtekin ACT Ligan Oriorekin debutatzea, eta, bueno, Unai Lizarralde ere lehengon Sevillan debutatu zuen, gaur bigarren estropa, eta, bueno, esaten ari gean bezala, ez, gazteei aukerak ematen ari da Joxan, eta, bueno, alde horretatik oso gustua gaude. Zorte on. Venga, eskerrik asko. Ea ba. Gauza bat garbi ikusi dugu behintzat orain, norabideak aztertzen, nondi datorren Cabo, metro gehiago egitea erabaki du patroiak. Bai, baina bazter bazterretik, korrontea sei ez aldera. Begira zer esan duen Davidek, eh? Txanpa, txanpa, jo, a ber, txanpa minutukoa jotzen dute. Astillero, bi hiru hori, Eutsi egiten dio Astillero. Bai, eta Tiran ere, Tiran nola dator? Seira, Ez, seira, Orioren hirura. Cabo dabil hemen, erabat atzeratu. Erne Cabo! Cabo! Bai, Cabo, 19:47. Ba, begira, San Pedro eta Zierbenaren atzetik. San Pedrotarrentzat ona hau. Ez dute asmatu, Cabok. Oso ona ere. Oso ona. Ikaragarria. Sara Cobo, Astillero, arratsalde on, buenas tardes. Buenas tardes, Sara. Estamos viendo un astillero bastante regular, ¿eh? Y además que se le da bastante bien estas contrarreloj. La verdad que bueno, es una liga muy ajustada, pero bueno, un mínimo fallo te puede dejar fuera, como el otro día nos pasó en San Sebastián, quedamos novenos. Un fallo te fastidia una regata y te fastidia la clasificación. Pero bueno, hoy vemos que van marcando cabeza de regata y que siga así. Y dando oportunidades a jóvenes como el patrón de hoy. Sí, la verdad que de la regata del domingo a hoy hay 5 cambios, muchas rotaciones, mucha gente joven que la verdad que de cara al futuro da mucha confianza. Suerte. Muchas gracias. 9:47 tiranen denbora, Kabori bere txandan 10 segundo. Eta orain arteko denborarik onena da San Pedrori 4, gogoratu San Pedrok irabazi duela lehenengo txanda Zierbenaren aurretik. Hemen kantabriarrak Orioren aurretik eusten ari dira, Begira, eh? baina hau ez da bukatu. Astillerok ez du erabaki Kabok bezala zeharo bazterrera etortzen. Erdiagotik bezala dator. ¡Acaba 5! 6! ¡Equipo! ¡Lo último! Haiekin goaz helmugaraino. Orio baino segundu pare bat bizkorrago dator Astillero. Hain zuzen, hirugarren ziabogan gertatu dena. Hoi da. Berdin datoz eusten. 41 palan. 9:42. Orain arteko denborarik onena da. Eta Tirani 5, Tiran ere hortxe, eh? Bigarren estropadarri oso ona egin du Tiranek. Ea ba, hor dator Orio. Jakaitz Etxeberriak erreferentziak izango ditu eta egurrean jardun beharra dago hor, Ibon. Eskatu eta eskatu eta eskatu, hor. Lehertu arte. Askotan, antzematen da, begira, aurpegia guztiak hortzak ez dututa. Hor pixka bat eskatzen da, aurrera horren beste ez hartzeko, erritmoa altxatzeko, paretik atzera joateko. 3 segundura dira. 2-3 segundu, 100 metro falta dira. Iraultzen dira, oriotarrak, habe, bai bazterretik. Bazterretik, Bai. San Nikolas ontzia, hor da. Astillerok 9:42 eta 94koa markatu du. Zeharo bazterretik hori. Ezin hobetu Oriok. 9:45. 9:45. Astillerorentzat beraz txanda. Eta gero Orio. Behin behineko sailkapenean, Astillerok ia 3 segundu, Oriori, Tirani ia 5, gero San Pedro 9ra, Zierbena 10ra, Cabo Portu eta Zumaia atzetik. Oso estropada ona. Kantabriarrek egindakoa, hor duzue sailkapena, Oriorekin izugarrizko lehia, eta Ibonek aipatu bezala, Tiranek estropada amaiera ona. 5 segundutik behera gaur ere, horrek esan nahi du. Bueno, Tiran asteburu honetan, larunbatean, ondo ibili dela, pasa den astean ez bezala erlojupekoan. Hau da beraz, jaun andreok, orain arteko bi txandek eman digutena. Bilbon gara, Ibaizabaleko uretan, Bilboko 7. bandera jokoan, gizonezkoentzat San Miguel Ligako 6. jardunaldia da gaurkoa. Iragarkien ostean ohorezko txandan lehenengoz, sailkapen nagusiko laugarren abiatuko da San Juan. Gero Kaiku, Urdaibai eta azkenik liderra Hondarribia. Berehala gatoz. Agur bero bat berriro ikus-entzule zareten guztioi. Bilbon gara jaun andreok Ibaizabaleko uretan berehala hasiko da ohorezko txanda. Eta ohorezko txanda honetan lehenengo San Juan abiatuko da, minutu bateko tartean jarraian Kaiku, Urdaibai eta Hondarribia. Hondarribia da hemen markaren jabea, 2014garren urtean 19, 20 eta 78. Palmaresean ere, Bilboko banderaren 6 edizio jokatu eta Hondarribiak 4 irabazi ditu. Oriok bat, Castrok bat. Eta erlojupekoei begira, Ibon, denboraldi honetan, 6. jardunaldian, gaurkoa laugarrengoa da. Laugarrena. Eta aurreko hirurak irabazi ditu. Hondarribiak, eta lehen esandakoa errepikatu nahiko nuke, pixka bat gidoia nola izan den aurreko hiru erlojupekoetan. Lehenbiziko luzean, lehenbiziko erreferentzia Hondarribiaren alde. Segundu bat, bi, segundu bat, eta gero, 7., 8. minutu inguruan, berriz ere hor zabaldu izan du aurreko hiru erlojupekotan, bigarren ziabogara heldu aurretik, Beste 2-3 segundu hortxe, 4, 5, 4, 5, hortxe mantendu, eta azkeneko txanpan hor besteren bat. Hori izaten da. Bueno, hor garbi dago Hori izan da gidoia. Sevillakoa salbuespen bat izan zela. Izan ere han 8-9ko errentarekin zetorren eta mina hartu zuen, Hori da, Egiazu. Egiazu, bueno, Eta orduan, nobedadea egin da. azkenengo luze hori, ba, zailtasunez beterikoa izan zen hondarribiarrentzat. Ez luze osoa, baina bai metro mordoxka Azkeneko bukaera. 2 minutu terdiak edo, ia arraunlari bat gutxiago ez dugu esango, baino ezin dugu ahaztu. Bai, hori ere hor da, datua. Lehenbiziko erreferentziak eta zaintzekoak izango dira, San Juan. Bueno, hor dira San Juandarrak. Unai Oliden, patroi gaztea, hortxe da kokatuta. Arraunlari danak ere erne. Urak oraindik tira egiten du eta badirudi hemen haizea pixka bat geratu egin dela. Patroiari animoak. Badoaz! Hor dira San Juandarrak. Gogoratu neskek eraman dutela bandera. Euskotren Ligan San Juan Arraun Elkarteko emakumeek. Mira, ia ez zan ere egin gabe orain, oraindik. Orain pixkanaka, pixkanaka, bizkarra atzeratzen hasiko dira. Erritmoa jaitsi ahala. 44, paladan. Bueno, patroia aipatu dugu eta beste lau aldaketa ere egin ditu Joseba Fernandezek. Hori da, estriborrean bi veterano sartu ditu. Gabi Bedia bigarren tostan eta Arkaitz Goñi. Bestetik aurreko aldaketa Sistiaga lehorrean eta Iñigo Arraraz eta baborrean Aitor Ugarte ekarri du. Horretarako Gari Tolosa laugarren tostara jaitsi eta estropada uste dut dena jokatu dituen Aitor Artetxe gaur lehorrean. Atsedena, veteranoaren. Arkaitza baino gogorragoa den mutila, Artetxe. Erne, prest, Kaiku. Atento! Badoaz! Hortak eta lakak prestatutako mutilak. Orru galanta zurinaga. Hoi bezala bizi-bizi, lehenbiziko palauek. Asteazkenean estropada oso ona egin da, Bizkaiko txapelketan. Lau segundoko kalera izan zuten. Bai. Bermeotarrekin eta azkenean Bermeo nagusi. Eta 5 segundotxo, Zierbena Urruti 29ra izan zen eta Itzuntza, etxeko trainero laugarren, gogoratu, han izango garela Lekeition, Santiago egunean, Santiago egunean, Euskadiko txapelketa. Baina gaur Bilbon gara, eta kaikutarrei dagokienez aldaketa bat gaur. Hori da, Zumbeltz Perez baborrean lanean da, eta bestetik, Gentza Zubiri esan dezagun, lehorrean dela. Jon Larrañaga mugitu du horretarako. Eta bestetik, asteazkenean Cristian Garma izan zen, atzeko txopan, gaur Asier Zurinaga. Bai, harrobikoekin, ordu muga eta ligan danak Zurinagarentzat izan dira. Bueno, hor da orain, Bermeotarren ontzia, Bou Bizkaia! Eta Salsamendiren, taldean gaur, bi aldaketa ditugu eta beste bi postu aldaketa ere bai, Ibon. Bi aldaketa. Jabi Polo atera du eta Mikel Azkarate sartu du eta bestetik Iñaki Goikoetxea sartu du babor espaldan. Horretarako Ojeda baborretik estriborrera bota du eta Persa Izaskue bigarren tostara ekarri David Iglesias atera. Mugitzen ari da eta hor lehen komodin hitza aipatu dugu Nando Rua begira. Gaur nola doan, kontranketik eta asteazkenean estribor espaldan beste aldean eta traineruaren beste aldean eta beste bandan. Diamante bat da hori. Zaila da oso horrelako arraunlariak pilatzea. Hori deketa, Joseba, mutilak animatuz. Hor da liderra, hor da Hondarribia. Badoa! Denak lanean jaun Andreok. Bate balantzarik gabe. Eta Mikel Orbañanosek kontuak ondo aterata ditu, mutilen, errendimendua ederki kudeatzen ari da, eta gaur 7 aldaketa, hemen, kuadrilla osoarentzat daude estropada. Hori, estropada guztiarentzat. Pasa den astean ere larun batetik igandera 7 egin zituen, igandeko kuadrillatik gaurko honetara ere 7 aldaketa. Bat aurrekalaria Urko Redondo gaur lanean, Gontxalo Carrion lehorrean, estriborrean Agoitz Irazoki, Lizarralde eta Mikel Dialtza dira, sartu direnak eta baborrean berriz Manex Alday, Ekaitz Aznar eta Iñaki Gonzalez. eta nabarmendu nahiko nuke, ia beti, nik beti esango nuke, bigarren tosta estriborrean ikusi dugun Iñigo Bertiz, gaur, laugarrengoan dela. Ea ba, ea ba. Estropada dugu hemen. Momentu San Juan da pixka bat atzeratu dena. Ea ba, ea ba. Hemen hau hasi besterik ez da egin. Eta aurkezpenen ostean lankideok, prest baldin baduzue behintzat, berehala izango dugu Mikel Orbañanosek estropada atarian esandakoa jarraitzeko modua. Hor da San Juan, badoaz maniobra egitera eta lehentasuna emango diogu Ziabogari. Begira astilleroren erreferentzia, 4:30, 4:37 San Juandarrentzat. Bai, Joan etorriaren zain geratuko gara. Eta begira Ziabogaren ubera, eh? Iruditu zait Olidenek ez duela behar bezala trabestuta sartu eta asko zabaldu da. Eta Urdaibai aurretik dira, baina segundu batean dira Hondarribi, Urdaibai eta Kaiku. San Juan hiruko atzerapenarekin, ea ba orain Mikel Orbañanosekin. Bai, bueno, beste erlojupeko bat, eta egia esan, ba, bueno, lehengon esan genuen bezala ez, guk nahiko genduke aurkari aldamenen ditugula estropa jokatu, baina bueno, aurtengoa gola berkou, eta azkenengotan ondo egia manejatzen, eta ber gaur lortze dun, ba, gure mailik onena ematea. Bai, taldia ondo dago, gogotsu, eta egia esan, ba, horrek animoak emate dizu, ba, lan berdinen jarraitzeko, eta iruditzen zait lortzen baldin badugu hori egitea, ba, gaur aurkari gogorra izango geala uretan. Bai, egia esan, ba, hemen, zulo honetan bero handia egiten du, ohituta gaude bero honekin jokatzen, baina bueno, ez da lekuik onena bero honekin estropa jokatzeko. 4:32 Kaikuk beroa aipatu du Mikel Orbañanosek. Bueno, ba, Hondarribiak buru hartu du. Bermeori 2, Urdaibairi, Bizkaiko txapeldun berriari, Kaikuri 2, San Juani 6. Goazen orain, Kaikutarrekin. ¡Ba! ¡Va! ¡Va! ¡Vamos a golpear y a acabar! ¡Va! Hankekoak eskatu dio Callejak patroiari kolpe eskatzeko, batera jotzeko besteek hankekoarekin. ¡Va! ¡Va! ¡Con la vela! Callejak postua lortu du eta Kortak ez du postu hori oparitzen, eh? Hortxe hori da lehen Benito San Martin, oker ez banago huraxe ibili zen, eta, bueno, arrena hartu eta Eder bai, tarteka. Eder Duran ere bai, bai jauna. Bueno. Hemen bermeotarrak. 4:32 Urdaibairientzat. Biak han beran. Kaikuren denbora da. Astillero eta Orio baino denbora kaskarrago egin dute. Bueno, han beran. Ea ba. Baina guk konparaketan azpimarratu behar dugu Hondarribia ari dela tartea zabaltzen. Ontzi bat, Bermeori, 4 segundo Kaikuri, 8 San Juani. 4 segundo orain. Goazen, ama Guadalupeko ontzira. Hori da! Mete proa aurre, mete proa! Bako kar, sigue! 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 Segi hauekin gu! Baborra segi, eh! Baborrak segi, alegia Ziabogara arte. Erreduktu! Tarte handia, eh? 4 segundo, eh? Lau, traineru bat, pasatuta, Honroso. Sartu! 4:29. Orain arteko denborarik onena. Bat ere arriskatu gabe, ama Guadalupekoaren Ziaboga. Gaur ere ukabilkada eman dio, Josebak traineruari eta abante bigarren gola. Ikeragarria iruditzen zait, Mikel. 4 segundo erlojupekoan, Kaiku bati, Urdaibai bati. Luze batean, laugarrenaren bila datoz. Erlojupekoan, 4tik 4 irabaziko ote dituzte ba. Hondarribi eta Kaiku. Kaiku eta Urdaibai ematen du hor dagoela, ez? Haien arteko pikea erabili du hori orain, Zurinaga. Goazen, goazen tostetara! ¡Buenas piernas! ¡En ataque! ¡Espalda! ¡Va! ¡Ataca! ¡Va! ¡Va! ¡Ay! ¡Gran equipo! Kaiku Bermeoren aurretik, eh? Segundutxo bat. Orain Kaikuk Hondarribiari bat errekuperatu dio. San Juan ere hemen dugu ba. Zuri zuritik pasa eta hurbiltzen ari dira. Beñat. Aurrera Sara. Bai, hemen nago San Juango ordezkariarekin berriz ere, arratsaldeon. Arratsaldeon berriz. Bueno, aurrena, neskek irabazi dute, Oiartzungo itsaslapurrak ere gaur nagusitu da. Bai, bueno, alde hortatik gauzak nahiko ondo dijoaz. Bai, oso pozik. Eta gaur hemen egia esan San Juanentzat une honetan oraintxe bertan entzun berri dugu, ezta? Azken tokian estropadako momentu honetan. Bai, une hontan, bueno, oraindik ez da estropada erdia bete, hortxe goaz, eta, bueno, antza denez, pues ez da gure egunik onena. Baina Estropada erdia falta da. Egunik onena ez izateaz gainera, oilarrekin lehiatzea beti izango da gogorra, ez? Bai, bueno, oilarra dira, eta bueno, pues hor gabiltza, gerra eman nahian, eta bueno, saiatzen. Zorterik onena, baina. Eskerrik asko. Atzean geratu dira San Juandarrak, egia esan ohorezko txandan sartzea gauza handia da, baina gero aurkarien maila ere antzematen dela, Ibon. Errespeto ikeragarria ematen du gaur ematea, eta begira oraintxe beste tiradizo bat Hondarribiak. Oraintxe beste tiradizo bat Hondarribiak. Eta Kaiku hobeto ari da, eh? Eusten bigarren 5-6ra, Urdaibai 7ra, San Juan 12ra. Hemen dira. Maniobran San Juandarrak lan erditan. Hor Oriok 9:46koa markatu du. San Juanek 9:50 San Pedroren denbora, Ibon. Bai, eta begira zein zabal atera den, eta arraun egin ezin San Juaneko zigorra. Ara, Zabal atera. Oh, ze galera. Patroiak eta ez dute asmatu hor. Zabal ateratzearen Galdu dituzte hor, ba. Oh, 3 segundo. 3 segundo, Garbi, segundo, Mikel. Garbi, bai. Garbi. Zer den, eh? Bueno, nik ez dakit zergatik, ez dut Hemen, ikus dezagun berriz. Bai, zabal atera da. Konturatu da Oliden berriketan ari da hor. Hori da. Gain nau, gain nau, gain nau. Aurrekalariak edo puzgarria jo dituzte, begira. Eta estriborrak orain kosta aurre Bediak, hor nola David Sainz ere bai, Hankekoa, Arkaitz Goñi ere bai. Lau Banda geldi. osoak, bai. Eta hemen da Kaiku Erne. 9:42 Kaiku. Orain arteko denborarik onena da Kaikurena. Kaiku Urdaibai baino segundutxo bat bizkorrago dator, baina Ibon harrituta nago. Hondarribiak jarraitu egiten du. 3 traineru Kaiku eta Urdaibairi. San Juani orain 16 segundo. Bai, harrigarria. Estropada hasi aurretik izan dugu aurretakorako gidoia eta aurretakoena eta ikusten ari garena da orain, ba, segundua segunduari lotuz ari dela. Bat, beste bat, bestearen beste atzetik. bat. Eta bestea, Mikel, ba, orain arte, Orio Astillero eta hauek, ba, ez dabiltzala haina apartian ere, ez Kaikurekin, eh? Ez. 4 segundu galduta, San Juan oso atzeratuta, baldintzak azkarragoak orain. Puntu dantza handia izango Bai, da bai, bai. segundo gutxitan. Argi gaurko egunari ere. Zulaikari ordu egin dio Gorka Aranberri patroiak. 9:42 baita ere Urdaibairentzat. Kaikuren denboran 2 segundo atzetik ibili eta errekuperatu egin dute. Baina atzetik dator Hondarribia. Ama Guadalupekoa. Ikaragarrizko estropada egiten. 10 Urdaibairi, 11 Kaikuri, 19 San Juani. Ikusi ditugu aurre horiek, sinisten ere lanak. Badoaz, badoaz. Orain ere berdina. Ziaboga egitera. Segi baborra. Corredondok, hala bat. Begira zein zabal, propio, Arriskatu gabe. 9:32, jaun Andreok. 10 segundu eder, txandako bi aurkari zuzenei. Erakustaldia. Pasa den astean lehenbiziko luzean ikeragarri egin zuten. Bai. Eta gaurko hau, momentuz ez dakit, handiago ez dakit, baino hau bete hortz dago. Ekipo! Gau! Atento bizkarra! Oraintxe bertan firmatuko luke Salsamendik bigarren bukatzen. Aurrekotan bezala. Kaikurekin lan aritu, Bai, irabazi zalea da hura ere. Bai, bai, Kaiku eta Urdaibai, hau ikusi biak, bai, 10 segunduan. Eta bigarren txandako Orio Astillero hori, ba, lan erditan, Urdaibaik eta Kaiku, 4-5 segundo. Bai, ez dagoela hor sobrante handirik. Baldintzak orain, kaskarragoak dira, ba, badirudi korronteak oraindik tira egiten duela, ondo sakonera gutxiago dago, gutxiago, bai. eta haizeak hemen behintzat gure parean, ez dirudi bera egin duenik. Pedro Mari Abando, Kaiku, arratsalde on. Arratsalde on. Beno, hasteko Bizkaiko txapelketari begiratua. Min egiten du bigarren toki horrek? Hombre, ia daro jote garan irabaztera, ez da, baina gero estropada ikusi eta nola bigarren luzean hor aurren joan ginela, eta, bueno, bai, gero Bermeo hortxe justo olatu bateaz estropada sartu zan, Eta, bueno, bakarrik zoriondu, ze gero azkenengo luzean eurok eta hirugarren luzean aurretik joan ziren. Baina gu pozik uste genuen estropada on bat egin genuela. Gaurko estropadari dagokionez, egia esan Hondarribia fuerte atera da eta abantaila gaindiezina dela dirudi. Bai, egia da hor ja lehenengo ziaboga 3-4 segundo, ja 10-12 segundotik. Guk oin gure borroka ahaztuta lehenengo postua, bueno, hor mantentzea bigarren, hirugarren hor bermearekin hor borroka nahiko gogorra da segundo batean gabiz biok, eta bueno, ikusiko da azkenengo luzean nork irabazten dauen, baina bueno, beste respeto guztiakaz besterik. Ba, ikusiko dugu eta ia horrela den. Zorte on, eskerrik asko. Bale. Burruka, burruka dugu Kaiku eta Urdaibairen artean bigarren postua dago jokoan, maniobra egiten San Juandarra. 14:51. 14:51. Astillero baino, 12 nekezago eta hori baino 10. Denbora hutsa aztertzen badugu, Porturen denboran. Hori da. Estropada orain bukatuta, bihar lehenbiziko txandan litzen. Kaiku eta Urdaibai, begira, buena regata dio Zurinagak. Anda, tarde, Josu! Ai! 10! Ba! Bat! Ba! Bi! Josu! Hiru, si no dago! Lau, atento, karga! Dale! Ziaboga kategorikoa, ez du, kategorikoa. Larruskaini abisua eman, Bai. Josu eta badoa. 14:36. Estropada egiten ari da Kaiku ere bai. Eta ziaboga iruditu zait, gaur beko ziabogarik onena bai. Nola sartu du. Atrás! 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 Plantilla mugatua, aldaketa gutxi. Hori du aurtengo handicapik handiena horixe, ezin duela jende askorik aldatu. Hor badago, Bai, martxan jarri dute, Badabil, ontzi hori badabil. Berme hori 2 segundo. Eta Hondarribik San Juani 24. Hau ere, txanda berean, baina. Orain gertatzen ari dena, Hondarribia ez dela ari, Kaiku eta Urdaibairi, abantailak gehiago zabaltzen ez da ari. Nola interpretatu, ez dakit. Momentuz, hirurak hirugarren luze honetan, abiadura berean doaz. Orbañanosek agian emango zuen abisuren bat. Bihar ere estropada dugu, eh? Bueno, berari galdetzea, onena hori. Orain hemen gutxi behar du, eh? Galdetzea, bai, erantzutea ere libre izatea. 14:38, Urdaibai. Astillero baino, bat azkarrago. Orio baino, hiru azkarrago. Hemen Amunarriz, oraindik luze egiteko eskatuz. Luze! Oraintxe epaimahaitik adiskide batek esan dit. Joan zen urtean, lan erditan egindako kronoa errepikatu egin du Hondarribiak. Bai, baina baldintzak nolakoak ziren, Ibon. Gaur behintzat. Gaur onak ez, Gaur eh? onak ez. Txarretik hurbilago, eh? Begira, bai. Bai, dudarik gabe. Oraindik, begira, bajamarak oraindik 2 ordu falta dira. Ja. 14:27, jaun andreok. Ze estropada dotore ari diren egiten hondarribiarrak. 14:27 Hondarribiak. Kaikuri 8, Urdaibairi 10, hamaikara Astillero, 14 Orio. Maniobra ostean ere bai, Hondarribi Kaikuri 10, Urdaibairi 11 12, 27 San Juani. Tripulazioa gaur bat bihar aldatu, baina ontzia beti ondo. Ontzia badabil. Ontzia badabil. Bai. Pentsa, ibiliko zaba, aurten, negutik hasi eta orain arteko estropada guztiak, salbuespen bakarrarekin, Zierbenan jokatu zen Petronor banderarekin, guzti guztiak irabazi ditu ontzi honek. Begira nondik datorren. Baztar, baztar, baztarretik. Ertzetik. Baztar guztiak txikitu beharrean, eh? Hor zenbat, hor metro bat ez da egongo, estriborreko paletatik ertzera. Eta orain doan tokitik. Hamarreko bat! Metro bat egon, hamarrekoa eskatu du. Atento! Asier Beitia, Urdaibai, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Zorionak Bizkaiko txapelketako garaipenagatik, eh? Ba, eskerrik asko. Eta hori borroka bizia izan zela Kaikurekin, beste behin ere gaur bezala hemen. Bai, estropa oso gogorra izan zan, da azkeneko luzera arte ez dan jakin nork irabazko zan dauen. Eta hemen ere antzerako. Bai, momentuz bai, antza eurek du ez orain segundo bi hiru hobi hau. Bai, bueno, gure helburu da ia puntun gitxien ahal badun galdu gaur. Bai, izan ere Hondarribia ziztu bizian atera da, berehala lortu du abantaila eta abantaila horri eutsiko diola ematen du. Bai, pentsaten du bai, porque ja ez da 12 segundo edo 11 du ez aurretik, edo azkenengoko luzin hori imposible da tati Hondarribi zeri. Beno, zorterik onena edonola ere, Asier, eskerrik asko. Bai, zueri, agur. Bermeotarrak orain Kaikuren atzetik 3 segunduko tartea badago. Bermeotarrek hirugarren bukatzeko arrisku latza dute gaur, eh? Bai, eta Estilero eta Orioren denbora ere zain dezatela, eh? Hirugarren ziaboga horretan, Urdaibai, Orio baino, eta Astilero baino, ba, 2-3 segundo azkarragoa zen. Deskuido txiki batekin beste puntu pare bat galtzeko. Eta San Juan darra jota jo, eh? Hemen dator. Hauek badakite, segundo gutxian puntua daudela eta. Hauentzat ere estutzeko garaia. Etorri da hor bukaerako luzea. Begira, begira, denbora. Kaburena baino kaskarragoa. 19:59, Kaboren atzetik. Portu eta Zumaia bakarrik utziko ditu azken bi lekutan. Sufritu dute ba galanki gaur San Juandarrek. Baldintzak, ohorezko txanda honetan, lanerako baldintzak asko okertu dira, Ibon. Eta horrek meritu handiagoa ematen dio Hondarribiri. Oriorentzat ona laugarren, sailkapen nagusirako laugarren posturako begira Oriorentzat eguna izan daiteke. Hemen Kaiku, erdi erditik begira, nola datozen hauek berriz erdi erditik. Hor da, Kaiku, bai, 19:38. Ba, Astilero baino lau hobeto, eh? Lau bakarrik hobeto. Urdaibai eta Astileroren artekoa, Urdaibai eta Orioren artekoa. 4 segundu daude. Zaindu beharko da. Ea ba, Kaiku Urdaibai baino 3 bizkorrago. Erreferentziak horiek dira, Hondarribi Kaikuri 11, Urdaibairi 14, eta estropada puntu hontan San Juani minutu erdia. Epaimahaian 19:37.98 markatu dute Kaikurentzat. Eta begira, Kaiku ikusi dugu erdi erditik sartzen, eta Urdaibai berriz estriborraren gainean dator. Erabaki egin behar da, zirte o zart. Ah, bai. Begira, aparra dario Laskarate, Bai. Lerdea dario lautik. Hirugarren tostan. Hemen dira ba, bermeotarrak. Kaikuren atzetik bai, Astilleroren atzetik, igual ez. Ea ba, libratu dute behar bada hor. Punturen bat, 19:42.53. Begira, begira. Segundu erdi bat, bizkorrago Urdaibai Astillero baino. Ea bideo finisean zer diote. Hori aztertu eta gero epaileek ea nolako kronoa markatzen digute. Eta Hondarribi ere bazterretik dator, eh? Bai, zeharo bazterretik, hauek. Errekorra zenbatean da, Miguel? 19:20an, ez da? 19:20.68. Hori ez. Eta joan zen urteko 19:23koa ere, baina baldintza hauetan, Ibon. Bai, harrigarria. Korronte haizea hor gutxi. Bai, Hondarribi, 19:29. Zorionak Hondarribia, lautik, lau erlojupekoan, eta ligan 6 jardunaldi jokatu eta 5 irabazi ditu ama Guadalupekoak. Ikaragarria, Ibon. Hala. Ikaragarria. Bai, bai. Irabazi eta nola gainera, Orion pasa den astean, 4 segundurekin, Astileroko erlojupekoan 3-4 segundu izan diren, gaur, bigarren zinbagoan, ziabogan, barkatu, Urdaibairi 10, Kaikuri 10, hori iruditzen zait, harrigarria ez. Hondarribiak irabaztea, diferentzia horiekin. Harrigarria edo, bueno, goraipagarria, Hondarribiaren aldekoa. Azkarrago dabil, nabarmen orain. Bueno, ba, bideo finishak aztertu eta Hondarribik 19:29.32, Kaiku bigarren zortzira, Urdaibai 13 eta hemezortzira, laugarren Astillero 13 eta 72ra. Bihar, Getxon, Getxoko ikurriña jokoan, lau hauek berriro Astillero barne ohorezko txandan. Orio bosgarren gaur, Tiran seigarren, jarraian San Pedro eta Zierbena. Eta San Pedron gaur lasaitu ederra, hemen palkoan ere bai, ordezkari. 4 puntu Porturi. Zierbena 8., 9. Cabo, 10. San Juan, bihar lehenengo txandan joango da, 11. Portu, 12. Zumaia. Ibon Gastañazpi. Hemen dago Hondarribiaren indarra. Bai. Eta habildadea, ez dala dena indarra. Ikeragarria, lehen esan duguna. 10 segundu lanerditan Urdaibai bati, Kaiku bati, horrek esan nahi du, ontzi hau, estropada azkarretan gaur bezala, nabarmen dabilela, gehiago. Aurrera Sara. Frantziz González Etxabarri, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, a ber, egin dezagun laburpentxo bat. Elkarren segidako hirugarren garaipena estropada eremu honetan, gustuko duzue Bilbo. Bai, halaxe da, ez? 3 urte jarraian garaipena lortzerik izan dugu, eta bueno, gu oso pozik, baina bueno, aurrekoak ez dute askori balio, aurtengoa balio du, ez? Aurtengo garaipena hau uste dut gainera garaipen, bueno, nahiko abantailarekin, erlojuz kontrako proba bat izateko ia 10 segundo ateratzea bigarrena nik uste dut abantaila handia dela. Abantaila handia handia benetan. Zeuek ezarritako marka hauzetik oso gertu egon zarete? Ez da posible izan. Ez, bueno, baina markak baino gehiago garaipenak eta puntuak nahi ditugu eta gaur hortan ere, bueno, ikusi dugu Urdaibairi beste 2 puntutxo gehiago atera dizkiogula eta gu gure ligarako, horixe bila goaz. Garaipenak, banderak, puntuak, beste 12 puntu zeuentzako. Bosteko abantaila orain eta bosgarren bandera. Bai, halaxe da, ez, ezin hobeto, ez dakit, guk ezin dugu gehiago eskatu, ez, oso pozik gaude, noski lana egin da gero, eta nik uste dut, bueno, orain ari garela uzta jasotzen, eta, bueno, orain egin behar duguna da ospatu eta aprobetxatu momentu hau. Estropada eremu hau gustuko duzuela lehen esan dut, baina baita erlojupekoak ere bai, lautik lau, eh? Bai, aurtengo erlojupeko guztiak irabazi ditugu, ez? Baina, bueno, nik uste dut Hondarribia edozein estropada eremuan edo edozein modalitatean, ondo ibiliko dela aurten. Eta tripulazioa edozein izan da ere, bai, izan ere gaur 7 aldaketa egin dituzu. Bai, nik uste dut, bueno, gure entrenatzaileak 20-21 arraunlariko taldea egin duela, talde oso, bueno, potentea, oso homogeneoa, eta nik uste dut, bueno, denak ez dagoela titularrarik, ez? Momentu honetan ligarako 22ak ari dira, aldaketak eginez, jendeari atsedena ematen, eta, bueno, esan dugun bezala bikain. Zorionak eta biharko zorte on. Ba, eskerrik asko. 5 puntu sailkapenan jaun andreok, Hondarribiak Urdaibai 79, Amunarrizek eta bere mutilek 74 Urdaibaik, gero Kaiku eta Orio kokatu da laugarren 45ekin, San Juan eta Astilleroren aurretik. Patroien sailkapenean gaur, Gorka Aranberrirentzat 3, Mancebonentzat 2, Irakoitz Etxeberriarentzat 1 eta sailkapen nagusian Unai Osak 6 puntu, Gorka Aranberrik ere 6 eta Zumaiarrari eman diote elastiko zuria, La Caixaren elastikoa. Hor da gaurko puntu sorta eta sailkapen nagusian, Amunarriz ere hor da, 3 punturekin, Irakoitzek ere 3, gero, Endika Perezek ere 3. Azalduko dira, noski, nola ez dira azalduko. Arraunlari onak azaltzen diren bezala, patroi onak ere bai. Ari dira, badatoz. Ta polita da, gainera beste patroi batzuk ere hor tartean ikustea. Ta zumaiarrentzat, bueno, sailkapenean urruti daude, goiko aipatu dugu, eta behekaldean San Pedro 21, Portugaletek 16, Zumaiak 9. Ari dira hor, tarteak zabaltzen batetik bestera, eh? Koska. San Pedro Porturi 5, Portu Zumaiari 7. Haizea ere, begira, normalean behera egiten du, gaur ez du, behera egin, eta Horrek esan nahi du, ohorezko txandako traineruentzat, a priori ez, eta ikusi dugunaren arabera, haize gehiago, hondo gutxiago, behar bada korronte gutxiago, baina hala ere korrontea bai, eta niri iruditzen zait, txandarik kaskarrena baldintza aldetik azkenekoa izan dela. Neri ere Eta bai. hala ere, 19 eta 29. Eta beste datu bat, Hondarribia lehenengo luzean, azkarrena. Bigarrengoan, azkarrena nola gainera, bigarrengoa baino 6 segundu bizkorrago. Gero, hirugarren luzean, azkarrena Astillero eta Hondarribia laugarren. Eta laugarren luzean, Kaiku azkarrena eta, bueno, 27 ehunen Hondarribiri. Tiraren luzea, azkenengoa, lehen ere aipatu dugu ona, ba, hirugarren kronoa markatu du. Hemen gauzak ez dira kasualitatez gertatzen. Lan asko egin dugu, esan du Frantxis González Etxabarrik. Egingo ez zuten ba lana. Eta egin lana, baina gainera ez urtebetean. Ez. Hau ez da egun batetik bestera lortzen. Hau aspalditik datorren zerbait da. Pedro Mari Abando Kaiku, bigarren tokia, zorionak. Ale, eskerrik asko. Pozik? Bai, nola ez. Bueno, aurretik kendu ezkero Hondarribia nola dabilen, eta zoriondu egin behar dugula ze estropa egin dauen. Gure ustez, batez ere bigarren partea izan gara azkarrenak, eta, bueno, 10 segundotik gitxi gora bera, hor bigarren ziabogan, geratu gara 8 segundo eta piku, orduan, bueno, segundo eta piku, eta ez dugu galdu bat ere, segundo bat ere ez Hondarribiakin, eta orduan, bueno, hori da referentzia momentu honetan. Gaur Hondarribiak egia esan hegan egin du, Hondarribiari aurre egitea garesti eta zail dago aurten, eta Kaiku bezalako talde batek plantilla mugatua duen heinean, ba, lortzen ari dena pozgarria da benetan. Bai, bueno, beti bihartarako bere aldaketaren bat egingo da entrenadoriak, eta uste dugu, bueno, ia getxon, suerte, alde batetik suerte bizi behar da, eta gero gure estropada jokatu egin behar dugu, ez da? Pentsatzen dugu momentu on batean gaudela, eta bihar saiatu gara berriro hor, bueno, borrokatzen Hondarribi, Bermeo eta gure tandakoa doazenak, eta bueno, beste trainerok aurretik doazenak ere, bai, nola ez. Ba, zorte on eta eskerrik asko. Bale, zuei. Hondarribiaren patroia hortxe da. Garagardo botila erraldoiarekin berehala hartuko dute Bilboko bandera. Eta begira tripulazioa. Bikendi Altza gaztea, Mariezkurrena, ja hor postuan kokatuta, Lizarralde, beste bandan, Iñaki Gonzalez, eta hor, ba, Manes bera ere, ja, Bai, eskarmentu eta Etxebesterentzat beste bat. Beste bat, Asier eta hau, goi mailako tripulazioa bildu dute hondarribiarrek eta landu egin dute gaur harrobiko 9 mutil. Bai, nik uste dut, esan behar nuen, historiako, prehistoriako unerik onena, 60ko hamarkadan Lujanbioren kuadrilla hark, lortu zuenarekin alderatuta, hauxe duela garai oso ezberdinak, orduan Kontxa eta pare bat estropada gehiago jokatzen ziren, baina garaipenari joziz ari dira, eta goza desatela, horrelako hau, garai bada, aro bada, ez dira asko izaten, ba, garai batean ez dakit, Oriok izan zuena bezala, edo San Pedrok, edo San Juanek, edo Kaikuk, edo Urdaibaik, hau Hondarribiarrena da, Edo gaur sailkapenaren zuloan dugun Zumaiak. Edo Zumaiarena, asko eta asko izan dira. Baina bueno, nagusitasuna gaur erabatekoa. Ikaragarrizko meritua du gaur Hondarribiak hemen egindako estropadak eta zer esango dugu? Lau erlojupeko jokatu dira orain artean, gora arraunak, zorionak Hondarribia, lau erlojupeko, denak ezberdinak, bai erlojupekoa bai, baina tokia, baldintzak eta Pentsa, hemen eta denak irabazi. hemen jokatu edo Sevillan jokatu, zerikusirik ez dute baldintzek. Jendea zai zegoen, itsasoa etorri zai, eta begira zer egin zuten, pasa den igandean, Donostian, ea, Getxon, bihar, inor, ba, Hondarribiari esku sartzeko edo koska egiteko gauza den nik uste dut, Kaiku une oso onean dagoela, Abando ere pozik ikusi dut, gustura dabiltza, Urdaibai badakigu, itsasoan nola dabilen, Urdaibaik edozein unetan bandera irabaztea ez da harritzeko izango, eta nik hor langa hortxe jarriko nuke, Banderak lortzeko, noski, lehenbizi. Zuk eta sailkapena begiratzen duen edonork, Hondarribiak 79, Urdaibaik 64, Kaikuk 58, hori bai, San Juanek irabazi du. Badaude tripulazio batzuk kale batetik o txanda batetik bestera, ba, baldintzak aldatzen badira eta bar, gaitasuna dutenak izango ez dute ba. Bai hori jok, o San Juanek, Astillero berak ere zergatik Astillero berak ere bai. Lehenengoa ez zuten urruti izan. Lehenbiziko txandan, San Pedro, Zumaia eta Portugaleten nik errespetu guztiarekin esan da ez dut ikusten, banderak irabazteko, baina laugarrena, alegia larunbatean 9. geratzen dena, horrek, bueno, baldintzak aldatu ezkero, bandera lor dezake, San Juanek, Zierbenan lortu zuen bezalaxe. Bueno, eta hemendik aurrera gainera itsaso zabaleko estropada gehiago, hurrengo asteburuan Galizitik joan etorria, oso kapritxosoak izaten dira, hango estropada eremuak, ez da ustekaberik izango, oso ezaguna baitira, bata Moañan, Boiro izango da bestea. Bioko itsasadarrean, bestea Boiron, ustegabekorik ez, baina sorginkeria asko, Ba, gertatzen dira, eta Hondarribiak ere, Izango du, pentsatzen du nik, egun txarra iaz ere izan zuen, bosgarren postu bat. Ez dakit Sanxenxon ez ote zen izan, iaz bosgarren postu bat izan zuen. Eta sailkapenean aldea bai, baina 5 puntukoa. Urdaibai, bueno, 5 puntu dira, oraindik errekuperagarriak, eta Hondarribiak egun txarren bat baldin badu, sailkapenean ere Urdaibai gainera etor daiteke, zergatik ez? Argi dago bai, erabakita ez dagoela liga nola egongo da erabakita, 19 estropada jokatu behar dira eta gaurkoa seigarrena izan baldin bada, baina aizu, sailkapenak ez du gezurrik esaten. Matematikek baino sentsazioek ematen dute zera hori. Bandera kopurua, hori da. 6-5, Hori da. nolako nagusitasuna. Arrauntzale beterano eta zaharren batek esango du, bai, bai, eta gordetzen gainera. Hala dirudi tarteka, oraindikan asko eman, da oraindik hor tripulazio horrek behar bada, gehiago ere emango lukela, kronoa aztertzen badugu eta joan etorriak eta Gaur bigarren lanerditarako ziaboga hautsi egin dute. Gero zer egin duten, sentsazioa, hori, beste 2-3 segundu edo beste ez dakit zenbat segundu behar izan ezkero, posible izango zela horiek ere lortzea. Hala dirudi. Hala dirudi. Baina hori Orbañanosek jakingo du. Hori da, eta gainera errespetatu egin behar da. Hor zer gertatzen den ez baitakigu. Gauza da guri hemen iruditzen zaiguna. Irudipena, guk, gure komentarioak egiten ditugu laguntzeko, irudien osagarri modura, baina eta bestea, hori besterik ez. Estrategiak ere funtzionatzen du eta askotan izaten da, bueno, lanerditan joko dugu edo luze honetan joko diegu edo dena delakoa, eta bestetik, Kaiku eta Urdaibaik hori, kuadrilla handiak direla eta edozeini erlojupeko batean, gaitasuna dutela errekuperatzeko gaur egin duten bezalaxe. Zergatik ez? Denboraldia luzea da, jarraituko dugu estropadak, ikusten, gozatzen, itsaso zabalean, segundu kopuru hau ez da erabakiorra. Kaleak, patroien habildadea, haizea, eta oraindikan itsasoko estropada garrantzitsuenak, hor ditugu ikusteko. Bihar Getxora joango gara eta Getxon ere ikusi izan ditugu estropada oso interesgarriak. Sara Gandara, zure azken balorazioa gaurko lehiari buruz. Ordezkarien harmaila honetan beti bezala, hortxe ikusi ditugu presidenteak, ordezkariak, telefonoarekin, erreferentziak eta patroiei ematen, pantailetara begira, egia esan, une politak bizi izaten ditugu hemen, harmaila honetan, batzuk oso nervioso ikusten ditugu, besteak oso pozik, Frantsis González Etxabarri tarteko, batez ere estropada bukatzen denean, eta batez ere Hondarribiak beste garaipen bat eskuratzen duenean. Zuk ongi esan bezala, bihar beste estropada bat dugu, ia bertan, ikusle gehiago biltzen diren, izan ere hemen batzuk bai ikusi ditugu, geroz eta gehiago estropada aurrera zijoan heinean, baina hasieran nahiko hutsik ikusi ditugu ibaiko bi bazterrak edonola ere, bihar 12:00 gurekin bat egiteko gonbita, beti bezala luzatu nahi diegu geure ikusentzuleei, Getxoko estropada, leku mitiko bat eta itsaso zabalean, beste lehia bat ikusteko irrikan asko eta asko, Mikel. Ederki ba, Sara, Ibon, bagoaz eta pozik zorionak emango dizkiogu berriro, Hondarribiako kuadrillari, arraun elkarte osoari, lan paregabea egin dute eta hau horren fruitua da. Argi eta garbi. Eta bihar, ea, metro bateko olatua behintzat ematen du izan dezakegula eta Hori da, ea, Getxo lantza tokia da, popare tokia, askotan, lantza eta olatu nahi ikusteko ez da itsaso handirik behar, eta bihar iruditzen zait, izango du gainera Abran, Nerbioi Ibaizabal hortxe ondoan beti izaten dira hor gora berak, eta ea, bihar zer ikusten dugu, konformatuko naiz, gaurkoa bezain polita ikusten badugu. Ederki ba, bagoaz, eskerrik asko, Ibaizabalen Hondarribiaren erakustaldia ikusi dugu, gora ama Guadalupekoa, eta gora traineru estropadak. Eskerrik asko eta bihar arte.